Bueno, egunon eta ongi etorri denoi, Bizipozaren 7. jardunaldira, Bizipoza eskolaren aurkezpena zipristindu zure ingurua. Eta bueno, ongi etorri hau emateko hemen elkartu gea Amagoia Mujika, kazetaria bera, Bizipozako kidea, bide laguna elkarteak gertu-gertutikan urteetan zehar ezagutzen dituzuna. Eta agurtzan esola berrita, Usurbilko alkatea, eta ni neu Leire Elizegi, Bizipoza elkarteko koordinatzailea. Gaurko jardunaldi honek izango ditu bi zati, tartean 11etakoa izango degulagerik kanpuan. Eta bueno, lehenengo zatian Nerea Godoiek aurkeztuko du Bizipoza eskola bera, eta jarraian, froga pilotoetan bidelagun izandako ikastetxeen esperientziak entzuteko aukera izango dugu, esan bezala 11etako egingo dugu kanpuan, eta bueltatzen geanean elkarteen hitzartzea izango dugu, beraien ekarpenak entzuteko parada, eta bukatzeko solasaldi mahai inguru bat izango dugu Bizipoza ikastetxeak eta elkarteak elkarrekin egongo dianak. Dena grabatu egingo da, bai bideoz, bai argazkiak, kanpoan ere esan zaizue, gero denoi bialduko dizkizuegu argazkiak, bideoak, eta sareetan ere publiko egingo ditugu, baina bueno, norbaitek publiko ez egitea nahiko balu, zalantzi gabe esan, abisatu, eta listo, bai? Eta bueno, bukatzeko eskerrak eman naizkizuegu elkarteei hasteko, ez? Zuek zeate Bizipozaren oinarria, egunero egiten dezuten lan guztiagatik, transmititzen dituzuten balore guztiengatik, bazkideei ere, Bizipozako bazkideei, norbanako voluntario guztiei, babeslei ere, proiektuak ere babesteagatikan, eta zehazki gaurko honetan jardunaldia babestu duten Usurbilgo udala, Talleres Michelena, Lagunaro, Irizar, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Kutxa Fundazioari. Eta eskerrak ere, Bizipoza eskola proiektu honetan bidelagun zaituztegun guztioi. Hainbat eragile, hemen zaudetenak ere, ikastetxeei ere, mila esker, eta tapuntuko lagunei ere, horrelako lan politak ere bidean egiten elkarrekin ari gehalako. Eta bueno, esan pozi gaudela, gaurko honetan deno gaudelako hemen, ez? Bizipoza komunidade bat dala sentitzen dugu, eta deno gaude hemen esandakoa elkarteak, bazkideak, voluntarioak, norbanakoak, babesleak, eragileak, ikastetxeak, instituzioetako ordezkariak, deno gaude gaur hemen, hasi que mila esker gaurkoan hemen elkartzeagatikan. Eta bueno, bukatzeko ja, Amagoia eta Agurtzaneri hitza eman aurretik, bai eman nahi dizuegu oroigarri bat eta aitortzatxo bat Bizipozatikan, batetikan Agurtzane Usurbilko udalari. Bueno, Usurbil egia da Bizipoza herri sentitzen degula, ez urteak da makizkuilako bidea elkarrekin egiten, eta beti eskuzabal jasotzen dezutelako Bizipoza. Eta Amagoia berdin, ez? Urte asko diaia Bizipozan ere elkarrekin lanean, eta bueno, beti eskuzabalikan, eta bide hau errezagoa, politagoa elkarrekin egiteagatikan, bioi, mila esker, eta hementxe, hori garritxo, Egunon, eta zer baino lehen, ongi etorriak, Usurbilera. Guretzat plazera eta orea da, bigarren urtez jarraian, Usurbil Bizipoza jardunaldien topaleku izatea, eta esan berren niretzat ere plazerra dela, holtza hau, Amagoia eta Leirekin konpartitzea, aspaldiko lagunagea, institutoko, Amagoia eta ni, txikitako lagunak, Usurbildarrak, eta Leire ere institutoko laguna, eta beraz, plazerra da, holtza hau ere beraiekin konpartitzea, nor bere bidetik eta arduratik, baino Bizipozan topo egiteagatik. Eta, esan behar dut niretzat ere pozgarria dela zutegiko aretoa Euskal Herriko bazter ezberdinetatik, etorritako pertsona konprometituz, ekintzaiez, beteta ikustea, eta begi honez hartzen zaituztegula hausnarrera eta gure lagun artera etorri zareten guztiak. Eta bagune hau, probestu nahiko nuke Bizipozari eta Bizipoza osatzen dezuten elkarte guztiei Usurbilgo udalaren, eta baita Usurbilgo herriaren izenean gure eskerra ona erakusteko,
denona eta denontzat izango den Euskal Herria eraikitzeko bidean, egiten duzuen lan eskergagatik, eta gure herriak bizipozez zipristen ditzagatik. Aldian, Leirek esan duen bezala, tokatu zaigu bizipozarekin elkarlanean aritzea, bai iazko jardunaldien testu inguruan, edo eta aurrez, jada duela 12 urte, 2011an, Irrien Lagunen festan, edo eta 5 urte geroago, 2016an, bizipozaren jaiaren antolakuntzan, eta oroz gain, nabarmendu nahi dut, erosoa dela, erraza dela, eta gustagarria dela zuekin lanean aritzea, zuekin eskuz esku elkarlanean aritzea, eta gainera zein den ze aberatsa ez, bide hori eta elkar lan hori, eta benetan zinez espero dut, ez da ari hori ez etetea. Askotan eskaintzen dugu Usurbilgo plaza, gisa honetako jardunaldi edo ekitaldietarako, duela gutxi urrian, Euskal Herriko Neskagazten Asanbladak batera jotze nazionala antolatu zuen, eta 800 neskagazte elkartu ziren gure herria feminismoaren epizentro bihurtuz. Eta oraingo honetan, hezkuntza eta euskalgintza alorreko eragileak bildu zarete, bizipoza eskolaren proiektua ontzen jarraitzeko, eta azken urteotan, han eta hemen, eta alor ezberdinetan garatu dituzuen proiektu eta esperientzien berri eman, eta noski elkartruke horretan jarraitzeko ez. Bizipoza eskolatik aterako diren gida praktikoak lanerako erraminta bat izan nahi dute, hezkuntza formala, ez formala eta herrigintzarentzat, eta nik ere nagoen tokitik, udaletik, Usurbilik, eskerronez jaso nahi dugu guk ere ekarpen hau. Herri bat zer den irudikatzen dugunean, bertako balioak identifikatzen ditugu, eta Usurbil zer den galdetzen digutenean, herri euskalduna dela esaten dugu, herri bizia sozialki eta kultur arloan, ingurumena zaintzen duena, konprometitua, gizarte justuago eta zoriontsuago baten alde lanean aritzeko prest da ona, inklusiboa, denok desberdinak izanik, eskubideetan berdinak garelako. Eta hori da Usurbil gure imaginario kolektiboan, eta bide eta herri proiektu horretan sakontzeko, eta sakontzen jarraitzeko, dudik ez daukat oso lagungarria izango zaigula bizipoza eskola, eta hortik aterako den material eskerga hori. Beraz, mila esker, aukera hau guretzat ere aukera paregabea delako zuekin elkarlanean eta lankidetzan aritu alizatea. Seguru nago aterako diogula zukua gaurko jardunari eta patxada, sosegua, lagun giro lasaia, berriketa eta solasaldi atseginak izango ditugula gure artean. Nahiko nuke beraz Usurbilen eroso eta gustura sentitzea, gure herria zuen etxea izatea, bizipozaren herria izatea, eta nahiko nuke marka hori gurekin batera, eramatea aurrerantzean ere, eta ala balitz, gu oso pozik. Beraz, ongi etorriak Usurbilera eta gozatu. Egun hon, eta eskerrik asko etortzagatik, nik oso gauza gutxi esango ditut, konparazioan, baina oso interesanteak, zera Gurtzanek esan duen guztia berresten dut. Netzako ere bai plazer bada Gurtzan eta Leirekin hau partekatzea esan nahi du, gure bizitzan bakoitzak bere bidea ibili degula, baina norabide berean, horregatik topatu gera gaur hemen. Niretzako harro egoteko modukoa da ere zaintzaren herria den honetan jaiotakoa izatea, holaxe esango jot gainera Gurtzani egiten nahi den lana alkate bezala eta bere lantalde osoa harro egoteko modukoa da. Elkar zaintzaren herri bat eraikitzea gaur egungo testu inguruan ez da xamurra. Eta hortikan aurrera, gelditzen zaitena da, aurkeztea Nerea Godoy Fuentes, bizipozako langilea eta gida didaktikoen egilea eta taupada, esango dugu, hilabete luzetan aritu da Nerea proiektu honetan buru belarri, sekulako gaitasuna, energia dauka, eta betaurreko hauek ditu jantziak. Nik konbentzituta nago begiratzeko moduak mundua aldatu dezakeela, eta uste gaur ariketa hori proposatuko digula Nereak, hau da, entrenatu dezagun begiratzeko modua, aniztasuna ikusteko gaitasuna izan arte ez, edo entrenamendu bat da azkenean.
Orduan, nire aldetikan Nereari deia egingo diot. Ez dakit nun dagoen? Bai, aurkezpena egiten hasteko gida didaktikoen aurkezpena. Eskerrik asko. Egunon, denei. Bueno, hasi baino lehen, denei eman dizkizuete honelako betaurrekoak, ez da, erakutsi aldituzue. Eskerrik asko. Gonbidatuko zaituztet, betaurreko hauek janztera, oso guapa eta guape zaudete denak, oso ondo ematen dizuete. Eta betaurreko hauek zergatik, ez da, betaurreko hauek janzten ditugunean, zipristintzen garagu, bizipozaz, kolorez, eta zipristintzen ditugu inguruko guztiak. Eta hori da, bizipoza eskola egitera datorrena. Ezta? Lehenik eta bain zipristintzen da norbera, eta horrekin, uinekin, tanta hoiekin zipristintzen dugu gure ingurua. Horregatik, gaur aurkeztuko dizkizuedan gida didaktiko hauek izena dute bizipoza eskola. Aipatu dute ere 3 norabidetan bideratu ditugula, alde batetik hezkuntza formala, horretarako etorri dira gaur ikastetxeak, bestalde hezkuntza ez formala, eta hemen gure artean ere badaude euskaltegietako lagunak eta bertso eskoletakoak, eta 3. adar hori herrigintzarena, horrek hartu du zipristindu zure ingurua itzena, baina konbidatu nahi zituztegu zipristintzera testu inguru guztietan. Eta niretzat ere hori handia da, holtza hemen egondakoekin eta egongo direnekin partekatzea, eta aretoa da zuek guztiekin partekatzea ere bai. Orduan, Arkaitz jarriko diguzu webgunean, mesedez. Hemen ikusten duzuen hau, ezer baino lehen, behin-behineko webgunea da, bai? Hau da, izan da, euskarri bat, erabili duguna froga pelotoetan, erabili izan duguna materialaren sorreran, baina ez da behin betiko webgunea izango horretarako, bide lagun izan ditugu Elkar eta Puntu, eta haiekin batera, abenduaren 15ean, publiko egingo dugu bizipozaeskola.eus izena izango duen webgunea. Bitartean, hauxe. Google Sites hau hemen erakutsiko dizuedana hezkuntza formalekoa da. Bai, eta hezkuntza ez formalekoa eta herrigintzakoa behin betiko webgune horretan aurkituko ditugu denak batera, baina hau azaltzearekin nik uste nahiko argigarria izango dela. Orduan, gida hauek zergatik sortzen dira? Elkarteak sortzen diren arrazoi berdinagatik. Behar bat dago, agian ez da eskubide urraketa bat, baina badaude eskubide batzuk betegabe daudenak, eta orduan familiak edo pertsonak elkartu egiten dira eta elkartea sortzen dute. Guk gauza bere egin dugu. Behar bat zegoen hezkuntzan eta elkartu gara gaian aritu eta aditu direnak, ez baitelako izan nire lana bakarrik, elkartu eta sortu ditugu gida hauek. Elkarrekin eta elkarrentzat. Horri deitu diogu jasoketa fasea, eta egin ditugu gidetan 2 jasoketa fase, bat hasieran eta beste bat bukaeran. Hasierakoan guk amets bat dugu, bizipozan ametsekin egiten dugulako amets bat dugu, eta badakigu zer sortu nahi dugun, baina ez dakigu nola. Orduan, elkartzen gara aditu eta arituekin, hauek dira irakasleak, zuzendariak, gida didaktikoak diseinatzen dituztenak, esperientzia dutenak horretan, eta esaten diegu begira, hau egin nahi dugu, bizipozaren baloreekin, elkarteen baloreekin, eta zuk zer bilatzen duzu gida didaktiko batzuetan, edo zuk nola egiten dituzu gida didaktikoak, edo erabili izan dituzun gida horietan, zer bota izan duzu faltan. Eta galdera horiekin, jasoketa bat egin, gidak diseinatu, eta bigarren aldi batez elkartzen gara haiekin eta esaten diago begira, hau da egin duguna. Zer iruditzen zaizu, zer aldatuko zenuke. Eta horrela, apurka, pausoka, sortu genuen Google Sites hau. Gida hauek bideratu ditugu hainbat hezkuntza mailatara. Lehenik eta behin haur hezkuntza, 0-6 urte bitarteko haurrak hartzen dituena. Lehen hezkuntza, 6-12 urte. Bigarren hezkuntza, 12-16, eta goi mailako hezkuntza deitu diogu, 16 urtetik gora, dauden bide anitzei, izan daitezkela erdi mailako zikloa, goi mailako zikloa, batxilergoa, unibertsitatea, helduen eskolak eta abar, eta nola ez, gela egonkorra, 6-16 urte bitarteko aurreta gazteentzat, eta hezkuntza bereziko ikasleentzat hain zuzen da gela egonkorra. Orduan, sartu edozeinetan Arkaitz, zuk nahi duzuna. Haur hezkuntza aukeratu duzu. Esan,
hezkuntza maila guztietarako proposatu ditugula gai berdinak, baina noski barruko jarduerak eta barruko planteamendua ez da berdina egokitzen zaio adinari. Esan ere, guk bulego batetik abiatzen dugula proposamena, eta gero proposamen hori irekia eta malgua dela norberak bere testuingurura egokitu desan. Eta hori gero azalduko digute hobeto froga pelotetako ikastetxeek, baina zorionez ikusi dugu, horre asmatu dugula, ezta? Proposatu ditugun jarduera horiek egokitzen direla. Eskola txiki batera Nafarroan edo ikastola handi batera Bilboko erdigunean. Eta orain ikusiko ditugu zein gai proposatzen ditugun. Aldaketekin, esan bezala behin-behinekoa da, baina badakitzuek irudimen handia daukazuela eta imaginatuko dituzuela gurekin batera. Lehenik eta behin zer da bizipoza, kokatzeko. Ondoren, norbere buruaren ezagutza eta taldekidetasuna, eta gai honetan ez dugu elkarterik lantzen. Baina garrantzitsua iruditzen zitzaigun, abiatzea norberagandik. Zergatik, bestela gai hauek beti lantzen ditugu hirugarren pertsonan. Eske gaixo daudenak, eske atzerritik datozenak, eske hauek eta besteak, baina nor naiz ni. Ez da horra irudian ikusten ditugu zapatilla batzuk korro batean, eta denak dira zapatak, baina bata da txankleta, bestea da kirol zapata, horrek zer esan nahi du, denok dugula zer emana eta zer jasoa. Eta horrek egiten du talde bat aberats. Denok gauza bere egiten baldin badakigu, beti gauza bere egingo dugu, baina bakoitzak beretik ematen badu, eta elkarrengandik jasotzen badugu, askoz aberatsagoak izango gara. Bigarrenik identitatea, genero rolak eta transexualitatean, eta hor zalantzan jartzen dugu, zergatik neska izateagatik esaten didate hau, edo zergatik mutila izateagatik esaten didate hau. Eta hor, identitatean eta transexualitatean, naizen elkartea landuko genuke. Esan ere, bertan aurkituko ditugun materialak oso anitzak direla. Ezagutzen dituzue, bizipoza zerten denok ezagutzen duzue, eta ezagutuko dituzue aurreko jardunaldi batzuetan edo aurreko ekitaldietan aurkeztu izan ditugun kantu eta bideoklipak, edo komikiak, marrazki bizidunak, doku weba, eta abar, eta honek jasoko luke transexualitatearen atal horretan naizenen doku weba, ipuina, marrazki bizidunak, guzti hori, baina baita naizenek berak daukan materiala ere, eta horrela elkarte guztiekin. Hirugarren gaian, familia anistasuna edo sexu orientazioa helduagoentzat eta heriotzarik keinua daukagu. Baina oso zorionekoak gara bizipozan eta bihotzak eta ateak zabalik ditugunez, berriki sartu da ilargi elkartea, gero izango dugu haien ahotsa entzuteko aukera, eta ilargi elkarteak heriotza lantzen duenez, gai hau bitan banatu dugu. Orduan gelditu zaigu alde batetik familia anistasuna eta bestalde heriotza. Familia anistasuna lantzeko elkarte asko ditugu. Esate baterako, gehitu, LGTBIQ+ kolektiboa lantzen duen elkartea, agipase, lehen guraso banan duena zena, baina gaur egun bitartekaritza lantzen duen elkartea, beroa, harrera familien elkartea, umealaia, adopzio familiana, eta abar. Ondoren, heriotzarik keinua, edo heriotza, kasu honetan, ez da keinua da, heriotzaren gaia bere horretan, tabu handi bat, gure gizartean are gehiago aurren heriotzaz edo jaio berrien azari garenean, eta hortxe ilargi elkartearen ekarpena. Ondoren kulturaniztasuna, eta kulturaniztasuna zer esan gure eskoletan, gure gizartean, oso aberatsak gara, kultura asko bizi ditu, jatorri desberdinetako jendea elkartzen da gela bakar batean, 25 gela batean izan ditzakegu hainbat eta hainbat herrialdetako haurrak, eta elkartei dagokienez baditugu bertan jarduten dutenak, baina baditugu beste herrialde batzuetan jarduten dutenak ere. Esate baterako Etiopia utopia, hemen dauden arren Etiopiako Tigrai eskualdean esku hartzen dutenak, badugu ere danka-danka, Bergara eta Senegalgo dio Neubarre herriaren arteko kultura trukea proposatzen duena, gero izango dugu aukera ere danka-danka elkartearen hautsa entzuteko. Kaledor Kailiko, Ijitoen elkartea, eta beste hainbat kulturanistasunari dagokionez. Bosgarrenik, anistasun funtzionala. Denok dugu anistasun funtzionala hemen gauden guztiok, eta denok ditugu gaitasunak eta gabeziak. Gabeziak agian errazago ikusten ditugu, baina gaitasunak ere denok ditugu eta hundiak gainera. Eta horregatik, gai honetan, bizipozako elkarte gehientsuenak lantzen ditugu. Esate baterako Pausoka, San Filipo, Down sindromea fundazioa, eta abar luze bat.
Seigarrenik gaixotasunak eta biziposan gaixotasun larriak lantzen ditugu. Esate baterako, minbizia lantzen duten Aspanogi elkarte dago Gipuzkoan, Aspanobaz Bizkaian, Superatxe, Gipuzkoan ere bai ikerketa bultzatzen duen elkartea, minbizia arraroen ikerketa, Izan Inurri daukagu Lasarte Horian, baina baditugu ere bihotzez, sortzetiko kardiopatia, badugu ere arnasa, fibrosikistikoa, eta gero izango dugu ere arnasa elkartearen ekarpena entzuteko aukera. Eta bukatzeko, voluntariotze eta biziposaren jaia. Gonbidatzen ditugu gure aurre, gure gazteak, ikasitakoa elkartu beste mailetakoekin elkartu denak, eta biziposa jaia ospatzera. Bakoitzak alduen neurrian, agian txikienek egingo dute gela mailan sekulako jaia, edo ertainek, haiek esaten duten bezala, egingo dute eskola mailan, ikastola mailan, eta helduenek proposatu dezakete agian auzo mailan, herri mailan egitea, auskalo. Guk hau proposatzen dugu, uste dugulako, biziposaren aniztasun eta eskaintza guzti hori ondo jasotzen duela, baina uste dugulako ere bai, eta badakigulako, gai guzti hauek gela guztietan ematen direla, eskola guztietan, herri txiki, zein hiri handi, denetan aurkituko dugu aniztasuna, eta anistasun horri erantzun bat eman behar zaio. Lege aldaketa bizi dugu, LOMLOE, Euskal Dekretua, gauza pila bat, baina hau ere kurrikuluma da, honek ere hartu behar du lekua, ze ikasle hauek gure ikasleak dira, eta, irakasle bezala, hezitzaile bezala, hezkuntza sistema bezala, erantzun bat eman behar zaie, eta guk ematen dugu aukera hori euskaratik eta euskaraz. Ematen du saltzen ari naizela, baina benetan sinesten dugu proiektu honetan, eta uste dugu hala izan behar duela, ez? Egon daitezke aukera asko gida hauek gelara ekartzeko. Haur bati gelako 7 urteko ume bati, minbizia diagnostikatzen diotenean, ezin dugu familien esku utzi, ez bakoitza konta bezala nahi duena eta listo. Ez ekarri beharko dugu gelara, kontatu, minbizia hitza erabili, aurrak entzun, ze aurrek asko dute emateko, entzun, haien kezkak, haien ametsak, haien proiektzioak ez zer uste dute gertatuko dela, zeren beldur dira eta landu. Eta horretarako ere elkarten babesa egongo da, ondoren azalduko dizuedan bezala, hori izan daiteke arrazoi bat. Beste arrazoi bat izan daiteke aur bat baino gela osoan dugula esate baterako kultura aniztasuna. Goazen hitz egitera, zure herrian zein da plater tipikoa, edo zure banderak ze kolore ditu. Goazen guzti hori ikaskuntza bihurtzera eta horrela ere lortuko dugu ikasleek sentitzea haiena garrantzitsua dela eta lortuko dugu motivazio bat. Hori izan daiteke bigarren aukera bat. Hirugarrenik gaiarekiko sentsibilizazioa dugula, sentsibilizatuak gaudela gaiarekiko, eta agian ez dut uste, baina ez daukat desgaitasunen bat duen ikaslerik gelan, baina aniztasun funtzionalaren gaia erdigunera ekarri nahi dut. Behin betiko webgune horretan agertuko dira jarduerak txartelak balira bezala, orduan pasako dugu eskumatara eta eskerretara, eta behin betiko webguneak izango duen aldaketa handi bat izango da filtro bidezko bilaketa egin ahal izango dugula, demagun. Nik jarriko dut, aurre hezkuntza, minbizia eta ordu erdi. Eta orduan ordenagailuak aterako dizkit, ezaugarri horiekin bat doazen jarduera guztiak, eta nik aukeratu ahalko dut zein egin nahi dudan. Hasieran, sarreran beti topatuko dugu aurkezpen jarduera bat, malgutasun horri, hasieran aipatu den malgutasun horri hautsita egin daitekena, edo ez, zentzua izango du edozein lanketak aurkezpen jarduera egin ala ez, baina lagunduko digu eta lagunduko die batez ere ikaslei egingo dugun horretan murgiltzeko. Aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloen kasuan eta gela egonkorraren kasuan aurkezpen jarduera gidatuko dute Ane Piratak eta Patakonek. Esan dako, egin daiteke edo ez, egin daiteke azalduz hitzez bakarrik, panpinak erabiliz, bi irakaslean Pirata eta Patakonez mozorrotuz, aukera anitzak dira. Gero, gaiaren helburua zein den, egun garrantzitsuak, landuko dugun gaiarekin lotura duten nazioarteko egunak, eta ondoren jarduerak, beti aurkituko ditugula horrela. Konpetentziak eguneratuta daude, irakasleak dauden ez hemen, ez dira hauek, esperientzia eremuak, badakizu harmonian estea, eta bar. Iraupena, saio bakarra kontuan hartute saio batek iraun dezakela, 45 minutu ordu bete artean, baina, ideia bat egiteko gutxi gora bera. Materiala, zen material beharko dugun, zehar gaiak, ze izan daiteke beste aukera bat, bani, begira, giza gorputza lantzen ari naiz, eta sartu dezaket hemen, jarduera hau, eta aprobetxatuko dut lantzeko, begira, beste gauza bat.
irudiak deskargagarriak izango direnak behinbetiko webgunean, gainean klik egin eskero deskargatuko lirateke, eta azalpena, jarduera nola egiten den. Ikusten duzuen bezala nahiko erraza da, zen dut ez dauka konplexutasun handirik, eskaini nahi izan dugu ere material bat erabilterraza eta irisgarria denontzako. Eta, bueno, gaiei dagokienez, hori da aurkeztu beharreko, ez? Materiala deskargatu ezin den, sorbean jarri genien froga pelotetakoei, eskertzen dizuegu. Eta, bueno, hori esan dako, ez? Hezkuntza maila guztietan gai berdinak landuko ditugu. Orain paso egingo dugu egutegiari. Esan dugu nazioarteko egunak ere aipatzen direla. Eta gure elkarteek hainbat eta hainbat nazioarteko egun ospatzen dituzte, horiek ere mugarri izan daitezkenak hezkuntzan, zergatik ezagutzen ditugun egunak ospatzen ditugulako, ezagutzen ez ditugunak ez, noski. Gaur egun, azaroak 25, datorren astean dela okerrezpanago, eskola guztietan ospatzen da, aipatzen da, lantzen da, ezaguna delako, segurenik duela 50 urte edo duela 40 urte, etzen aipamenik egingo, etzelako egun ezagun bat. Horregatik guk jaso ditugu, eman dizueten egutegi zoragarri horretan nazioarteko egun guztiak, eta hemen behinbetiko webgunean agertuko litzateke eman dizuegun egutegi fisikoaren moduko irudi bat, eta gainean klik egin eskero, loturak eramango gintuzke, jardueretara, abestietara, eta abarretara, ez? Adibidez, pertsona migratzaileen nazioarteko eguna baldin bada, abenduak 18an, kulturaniztasunaren gaia lantzeko edukietara edo abarretara. Eta hori, beste arrazoi bat, gidak gelara ekartzeko. Badugu ere, elkarteak bide lagun atala, aurkituko dugu elkarte bakoitzaren material guztia batera. Zergatik, aipatu ditugulako, daude ipuina, daude marrazki bizidunak, daude nik loro baten moduan esaten dudan guzti hau, eta hemen topatuko dugu dena batera. Zergatik, nik ezagutu dezaket elkarte batean lan egiten duen norbait, nik ezagutzen dut Amaia Pausokakoa, eta Pausokak zer egiten du. Ez dakit, guazen ikustera, zer den Pausoka, eta orduan esango diot Amaiari, aizu Amaia, azalduko diazu zer den Pausoka? Ez da behar, hemen ja badago. Amaia oso jatorra da itzegin berarekin. Begira, Ume Alaiaren kasuan adibidez, ez? Daukagu, Ume Alaiaren mikrodokumentala, webgunea, ipuinak, direnak irri aldizkarian orain berriki arte publikatu biren komikiak, bere abestia, kantu eta bideoklipetakoa, eta marrazki bizidunak. Elkarte batzuek badituzte marrazki bizidunak, beste batzuek oraindik ez. Baina honez gain, gida didaktikoak sortzea izan da aukera bat material berria sortzeko ere bai. Orduan, Oinkari dantza taldeak sortu zituen bizipoza jairako taldean egiteko dantzak, eta orain bideoan grabatuko dituzte, erakutsiko diguten nola dantzatu modu berrez batean, eta hemen ere aurkituko genuke pentsa, oporrak bakeanek baldin badu bere dantza, hor agertuko litzateke. Egingo ditugu ere, banaka dantzatzeko tutorialak itaskun forkadarekin, eta hemen ere agertuko litzateke, bakoitzak berea, ez? Bestalde, nazioarteko egunei lotura ere agertuko litzateke, eta horrekin batera, elkarte bakoitzak prestatutako manifestu txiki bat, pentsa ez, pertsona migratzaien eguna, abenduak 18 dela aprobetxatuz, eskatu diogu, ez dakit, adibidez, Etiopia Utopia elkarteari, idazteko ez, egun honen inguruan, eta horrela izango genuke eskolan, egun hau ospatuz gero, irakurtzeko dokumentu bat, ez, esan ez, gainera, fidagarria, ez, askotan gertatzen zaigu gai hauekin ez dakigula ze hiztegi erabili, zer izango den zuzena, zer izango den mingarria, zer izango den inklusiboa, eta elkarteak berak prestatzen badu, elkarte jakingo du, zer dagoen onartua, edo zer den ez, zuzenena. Eta bukatzeko, agertuko lirateke ere, elkartearen zerbitzuak. Demagun. Izan inurrik, aur hezkuntzan eskaintzen ditu, ez dakizein tailer. Lehen hezkuntzan eskaintzen du beste hau. DBH-en sentsibilizazio saioak eta batxilergoan auskalo zer. Izan inurriren kontaktua, aurrekontu bat, baldin badu, ze elkarte batzuek aurrekontua dute eta beste batzuek ez, eta hemen aurkituko genuke dena batera. Ibili beharrik gabe batean eta bestean informazioaren bila, elkarte bakoitzaren gauza guztiak zerrendatuta. Eta bukatzeko, elkarbanatzeko txokoa daukagu hangoian. Atal honek izan nahiko luke foroaren moduko funtzionamendua. Foroa nola? Foroak izango luke lehenengo filtro bat pasako litzatekena bizipozatik, baina asmoa da ikastetxe bakoitzak
partekatzea, bale, hau Aratz ikastolako bizipoza jaia da, horregatik entzuten ditugu aratzekoak parriz. Orduan, asmoa da ikastetxe bakoitzak partekatzea, bizipozarekin partekatzea beste ikastetxeekin zer egin duen. Esate baterako aratzekoek bizipoza jaia antolatu zuten eta margotu zituzen banderinak, jarraitu zuten, ez, jarduerak proposatutakoa, baina horrez gain beste buelta bat eman zioten eta benetako bizipoza jaia eredutzat hartuta sortu zituzten guneak. Egin zuten fotokol gunea, ikusi duguna hementxe, egin zuten bizkotxo lehiaketa, izan zuten pirritxe eta porrotxen ikuskizuna, bi irakasleek egin zuten pirritxe eta porrotxena oso ondo, izan zuten Zubai Ausarta ere talentu lehiaketa denetarik, eta gonbidatu gintuzten bizipozakoak bertan parte hartzera. Ikastola osoko jaia izan zen, eta ikastolan, ikasle asko dagoenez, antzuden denak. Bestalde, Amaiurko eskola txikian ere egin ditugu froga pelotoak. Aratz ikastolako 4 gelatan badaude Amaiurren baino ikasle gehiago, orotara. Orduan, proposamen bera Amaiurrera ekarrita, Amaiurko eskolak egin zuen bizipoza jai bat erabat desberdina, ulertzen den moduan. Orduan, hasi zena ikasleekin, jarraitu zuen gurasoekin eta bapatean herri guztia jaian zegoen. Orduan, bada polita hori ere malgutasun hori gidak eskaintzen duena, ez bakarrik hezkuntza formala, ez formala eta herrigintzak topo egin dezaten, baizik eta nola, jarduera beretik abiatuta, aurkitzen ditugun bi emaitza erabat desberdin. Eta, atal honen helburua apur bat litzateke hori, ezta? Partekatzea, bakoitzak zer egin duen, eredu izatea beste ikastetxe batzuentzako esateko, begira hauek ze polita egin duten, nik ere egin dezaket gauza bera. Edo begira hauek ze polita egin duten, nik egingo dut hau, eta gainera bururatu zait egingo dudala beste modu honetan eta beste gauza bat. Guzti hori. Eta, hezkuntza formala honekin aurkeztuta, hezkuntza ez formalean izango genuke egitura berdina, gai berdinak, baina beste proposamen batzuekin hezkuntza ez formalera egokituta, eta hezkuntza ez formala diegunean, pentsatu dugu euskaltegiengan, bertso eskolengan, musika eta dantza eskolengan, eta isialdi taldeengan, ez dakit esan dudan, agian bi aldiz esan dut. Askoz egitura zabalagoa eta anitzagoa dauka hezkuntza ez formalak. Orduan, jarduerak ere egokitu ditugu ahal izan dugun neurrian. Gai guztien bukaeran topatuko dugu gai honetako hitzen zerrenda, bertsozale elkarteak prestatu diguna, gaian oinarrituta, bertsoaren bat botatzeko jardueraren bat egin ondoren, edo gure ipuinak irakurri eta bota bertso bat irakurri duzunari buruz, edo gauza bera, baina modu ludikoagoan aisialdi taldeentzako, bestera bateko dinamikak, jolasak eta abar. Eta berezitasun bakarra eta desberdintasuna daukana, hezkuntza formalarekin, izango litzateke adinaren arabera sailkatu baino, hau jasoketa faseetan izan genuen proposamen bat izan zen, hizkuntza mailaren araberako sailkapen bat egitea. A bat A bi hizkuntza maila izango litzatekeela xumeena, ez bakarrik euskaraz ikasten ari diren ikasleentzako, baizik eta 40 urteko AEK-ko ikasleentzako ere, izan daitezen jarduera batzuk ez, ekartzeko errazak. Gero, 2. maila bateko hizkuntza maila, 3. eta 4. Hizkuntza zailtasun hori, oinarritu dugu apur bat, jarduerak eskatzen digun horretan, baldin bada abesti bat entzutea, izan daiteke maila basukoagoa, baina baldin bada eztabaida bat sortzea, horrek eskatuko digu ez hizkuntza zailtasun bat. Eta 3. eta azkenik, herrigintzaren adarra, zipristindu zure ingurua, betaurrekoa jastearena. Horretarako egin ditugu 2 bideo. Tutorialak deitu diegunak, ez direnak horren beste tutorialak bere horretan, baina jasotzen dituzte 2 esperientzia desberdin. Alde batetik, Lasarte Horiako herriak izandako esperientzia jasotzen duena, gaur lehen aldiz ikusiko duzuena hemen ondoren, eta bestalde, Uribarri auzoan egin genuena, eta proposatzen duena Lasarteko esperientziaren kontrakoa, nola baita esatearen. Lasarten elkartzen dira, elkarteetako familiak eta pertsona desberdinak eta herriari egiten diote eskaintza bat, gero ikusiko dugun bezala, eta Uribarrin kontrakoa. Elkartu ginen merkatarien elkartea, menditaldea, emakumeen elkartea, talde feminista, eskola guztietako guraso elkarteak, eta prestatu genuen goizeko egitarau bat, porrotxo eta ane piratarekin batera, eta bertara gonbidatuak izan ziren Biziposako elkarteak. Eta hauxe da Bizipoza eskola, gure ametsa,
eta plazer handi bat zuekin partekatu izana, eta hemen gaur publiko egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko Nerea, oso interesantea eta ertz pila bat dituna. Orain gonbidatuko ditut Oltzara, proba pilotuetan parte hartu duten ikastetxetako ordezkariak, lehenengo pertsonan kontatzeko nola dan gida didaktiko hauei bizia ematea, bai? Orduan, etorri mesedez, Urretxindorra ikastolako Eider Palmou eta Galder Gobilar, Uribarri eskolako Zaloa Zarraga, Aratz ikastolako Andrea Galan, Amasorrain ikastolako Maider Izagirre, eta Amaiurko eskola eta Baztango eskoletako Iruritako tailerretako Nora Salbotx, txalo bero bat, ez da? Ongi etorri denoi, eskerrik asko. Zuei galdetu behar dizuetena da hori, gida didaktikoak ez, paperetik azalera pasatzea, zer izan dan pixka bat zuen esperientzia kontatu, eta gero, sortzen dian gaien inguruan joango gera hitz egiten, baina zuentzat da hitza, orduan ez dakit Nora igual, zu hasiko zea? Papere ikusten ni aziko nazela, igual. Vale. Horrela agindu digutela. Ez dakit hau da bien, bai. Bai. Bueno, ni Zaloa Zarraga naiz, Uribarri eskolako irakaslea. Uribarri Bilbon dagoen auzo langile bat da, eta, gure eskola txikitsue da. Bai, Bilbo erdi-erdian dago justu udaletzearen gainean, eta, altxor txiki bat da. Momentu honetan duen da 95 ikasle ditugu, ikusiko duzuen agetik pilo bat herri ezberdinetatik etorritakoak, badauzkagu momentu honetan 15 ume ipidunak, irakasleak zaretenok hau ulertuko duzue, datu hauek ulertuko dituzue. 27 ume ditugu ale beharra daukatenak, gure ikasleen ehuneko 20 zerrenda, premia berezitako zerrendakoak dira. Ez datuak potenteak dira, baina azkenean guretzat altzor bat da. Eta, guazi ginen kulturaniztasuna lantzen duela ja 6 urte. Ni heldu nintzenean eskolara, 3 urteko gelan egokitu zitzaidan, 26 ikasle nituen, eta derrepente konturatu nintzen 14 herrialde ezberdinetatik etorriak zirenak. Inkluso bageneukan ume bat, ama boliviarra eta aita errumaniarra zeukala. Eta holango lanazte politak, ez? Eta orduen erabaki genuen kulturaniztasunaren inguruko unitate didaktiko bat egitea. Eta, hori garatzen joan gara, eta pasadan ikasturtean etorri zen Nerea bere eskaintzarekin, eta orduen ikaskuntza egoerak egiten hasi gara. Eta aurkeztuko dizuet, pasadan ikasturtean egin genuena. Guk hartu genuen, gure ari izena jarri dugu mundu kolorea gara, bai. Lehenengo eta behin gure ikasleak etortzen direnean eskolara erakusten diegu gure mapa, hau daukagu zuzendaritza aurrean jarrita, eta eskaintzen diegu euren herrialdea topatzea eta beraien bandera hor jartzea, eta horrela joan gara eskolako mapa osatzen. 185 ikasle ditugu, Txinatarrak, Nepaldarrak, Pakistandarrak, Ukraniarrak, ikusten duzuen, dana. Ego Amerika daukagu al completo, Erta Amerika. Ez daukagu Ipar Amerika eta Ozeaniakoak ez dauzkagu. Joango naz azaltzen apurtzuet unitatea aurrean zelako erabakiak hartzen joan ginen, bale? Pasatuko duzu gurren, hau dira gure mapa, urrengoan mesedez. Eta urrengoan, ikasego erazik ginen. Eta lehenengo eskaintzan zigutena, pasatu urrengoa. Izan zen, aurkezpen jarduera, ez da? Eta hor bere, ane pirata gure eskolan ez da ezaguna da Laguna. Etortzen da urtero, aspaldi, gurekin egitera gauzak, eta orduen bera bai etorri zan, gutun bat idatzi zigun, eta baina gure ikasleen hizkuntza maila, ez bakarrik euskara maila, baizik eta hizkuntza maila oso bajua da. Eta orduen ikusten genuen filma hau ikustea, Pirritz eta Porrotzen
eskaintzen ziguten 7 kolore hau gehiegizkoa zela beraientzat eta orden erabaki genuen ez egitea. Guk zati laburrak ematen genizkien, baina osotasunean ez. Eta orduen, pues, beste modu batera egin behar genuen jarduera, eta irakasleok pentsatu genuen, pues, janariatik abiatzea. Eta orduen, pues, bilatu genuen modu, ezen zen, bueno, pues, txokolatea, ez? Eta guk azaldu genien, nola gu gaztea ginenean, Bilbon oso aspergarria zela txokolatea erostea joatea, ze bakarri zegoen zuria edo beltza. Baina orain, supermerkatura zoaz, eta daukazu, 150, 180, eta ez hortik hasi ginen hitz egiten, ninaz txokolate zuri, eta zu zara, zer txokolate zara, eta umeak superpozik hitz egiten ez dakiz zer, baina derrepente batek esan zuen esan dereño, ezken nire zait txokolatea gustatzen, nahi dut vainilla izan. Bueno, pues venga, vainilla, eta horazik ginen bat azan vainilla, bestea zan natilla, bestea arrozesnea, bestea... Bueno, eta hortik joan ginen garatzen superpozik, orain jarraitzen dute umeak, ni nahi dut gaur gaieta izan, gaur gaieta zara, eta hor ibiltzen gara, ezta. Eta hortik pasatu ginen bigarren jarduerara. Eta bigarren jardueran, proposatzen zigutena zen, norbere marrazkia egitea. Eta bai, bueno, guk aspaldi ja margo hauek gure materialaren parte dira. Eta ume bakoitzak margoztu behar zuen, bere irudi bat, bere familiarekin, koloretan, eta oso ekintza polita eta beratza izan zen, ze gainera bata bezala esaten zion, ez, baina zu ez zara kolore horretakoa, zu zara honetakoa, eta bilatzen zuten kolorea, edo zure aita ez da horrelakoa zure, bueno, eta oso ekintza polita, eta bueno, urrengoa zan kolore festan, naiz bagara, ez, eta hau zen apurtzuet erlazionatuta euskerarekin. Bueno, guk hemen erabaki genuen, bai, Pirritz eta Porrotzik gure omenaldia egin behar geniela. Eta orden maite zaitut hitza hartu genuen, bueno, eman genien eskulan bat egiteko, eta euren hizkuntza ezberdinetan, bueno, gure gela momentu horretan hitz egiten zen, bueno, etxetan gaztelania, portugesa, rumaniarra, baina badauzkagu bai wolof, fang, quechua, batzuk hitz egiten dute, bueno, igual umeek ez, baina nire amak amamarekin hitz egiten du, eta horrelako, bueno. Eta joan ginen idazten urduera bebai daukagu, nepaliarra bebai daukagu, eta gero bilatu genituen bebai eurekin abestiak. Maite zaitut abestia hainbat hizkuntzetan betopatu aldozu. Así que jarri genien. Eta hemen ipini dotzuet, porque hau da beste altxortzikitxo bat daukaguna, eta da Euskara Elkarteek sortu zituzten garai batean hiztegi txikitxoak. Eta gu badaukagu biltegi bat, orden familia bat etorten denean ematen diegu, Euskara urdu, Euskara pakistani, eta ematen diegu, eta beraiekin saiatzen gara partekatzen. Eta haue umei erakusten diegu, ez? Eta guk ere saiatzen gara beraien hizkuntzetan zerbait esaten. Bueno, liburu hauek nire nebak pasatu zizkidan. Eta hau da, Nepal herripuin bat, Nepalen eginda, eta Nepaleko papelarekin, baina euskaraz dago. Orden guk euskaraz kontatu genien, edo kontatzen diegu, ze hau da gure liburutegiko parte, beraien ipuin bat, eta bestea da, hizkuntz indigenetan eta euskaraz sortutako ipuin bat. Oso interesgarriak egelako liburutegian eukiteko, Urrengo jarduera laugarrena proposatzen zena zen Senegal taranga, ez? Eta zan, apurbet, umea Senegal kulturaren inguruan. Eta gu pentsatu genuen, bueno, bai, Senegaldar bat eta erdi geneuzkan, baina beste kultura asko ere, bai, eta azkenean guztiei eman behar geniela tokia gure gelan, ez? Eta orduen, hor proposatzen ziren hainbat ekintza, egin genituen familia ezberdinekin. Familiei galdetegi txiki bat egiten genien, batez ere, eurek etxean umeekin horren inguruan hitz egitea bilatuz, ez? Eta galdetzen nondik zetozen, zelan etorri ziren, ia etorri alzen kotzez, hegazkinez, barkuz, batzutan harrigarria da nola etorri ziren. Eta gero, ze hizkuntzetan hitz egiten duten, eta guzti horrekin, saiatu ginen egiten hiztegi bat, ez? Gauza ezberdin da, baina saiatu ginen hiztegian antzekoak genituen gauzak ipinten, ez? Eta hor ateratzen zen, begira nire etxean egiten dira txitxibolak, nirean albondigilak, nirean, eta, bueno, hori toki guztietan ematen da, edo taloa, pita ogia, ez dakizer, guztietan ematen da, edo txirulak, bomboak, guztietan ematen da, eta orduan gauza hori joan ginen horrekin gure hiztegitxoa sortzen. Eta gero bebai, eurek mapan jarri zuten nondi zetozen, eta ondoren familiak konbidatu genituen. Eta, bueno, oso polita izan zen, familien erantzuna itzela izan da, eta ikusiko duzuenez, hemen Senegalekoak etorri ziren, eta erakutsi ziguten euren janariak, euren dantzak, eta laburpen bat, Nicaragua, Bolivia, Kolombia, trentzak egitera etorri ziren, arropak euskaldunak bebai, konbidatu genituen, trikitriza jotzera, marokiarrak, eta gainera beste urteekin alderatuta, aurten,
aitek ere bai parte hartu dut, eta hori izan da oso polita, bai. Eta normalean beti izan dire amak etor direzenak, bueno, hemen hainbat gauzak arri zizkiguten erakusteko, umeekin probatzeko. Bosgarren jardueran zen Tekamelo, Kaldedor Kallikoen ipuinarekin eta abar, eta aurten guk erabaki genuen ez egitea, ze egia da beste urte batzuetan inoiz hijitorik eduki dugun, baina justu hau da gure eskolan gutzien daukaguna. Eta aurten, bueno, pues pentsatu genuen zerbait ez egitekotan hau ez egitea. Eta, bueno, azkenengo berriro, ez, Zazpiko Loroko ikuskizuna berriro proposatzen zen, eta jarraitzen genuen ikusten luzeegia, eta bukatzeko kolore festa bat egitea erabaki genuen, baina hemen aipatu nahi dizuet, guk kulturaniztasunarena urte askotan egiten egon gara, bueno, 4 urte pandemia bat erdian, baina azkenengo urtetan topatzen genuen, justo maiatzaren bukaeran hainbat data biltzen zitzaizkigula, ez, orduen, zegoen kulturaniztasunaren eguna, Afrikako eguna, LGTBIQ+en kontrako borrokaren eguna, eta orduen guk erabaki genuen ziklo bakoitzak aniztasun ezberdin bat lantzea. Eta orduen bizipozako gauza ezberdinak, jarduera ezberdinak burutu ditugu, nik aurrezkuntzakoa kontatu dizuet, baina beste gauza batzuk egin zituzten. Eta orduen bukaeran egin genuen aniztasunaren festa, eta eskola guztia urten zen kalera dantzatzera, niretzat kriston merito izan da, maila bakoitzak kamiseta kolore berdinekoa eramatea. Hori izan zen gure eskolan itzela, ez? Eta, bueno, pues, hori bili ginen dantzatzen plazan, eta bukaeran agertzen den, hau da gure Pantxike. Pantxike da gure eskolako euskararen laguna den Erenzugea. Eta behitu ikusten dozue bizkarretik, bizipoz elkartea gure osora etorri denetik, koloreak agertu zaizkio ere, bai. Ez dakitu hain ordena, edo norari ordu utziko diogu. Bai, bueno, egunon denoi. Maider Izagirre Txoperena naiz. Lasartearra naiz, baina Zubietan bizi naiz. Eta, bueno, gaur egun Amasorrain ikastolan lanean nabil. Iaz hasi nitzanan, eta, bueno, aurten ja, zuzendari lanetan aritza tokatu zait. Orduan, bueno, ni pixkat ingon nahi dat ibilbide bat, ze, bueno, sare publikoak dakana da, momentu batean zaudela aian lanian, eta hurrengoan zaudela inorgan. Orduan, bueno, ni guk ibilbide hau hasi genuen aiako eskola, bueno, ez hain txikian, baina nahiko txikia. Eta, bueno, han gidaketa hasi baino lehenago, bueno, suertatu zitzaigun aukera Aspanogekin lanketa bat egiteko. Eta, bueno, burutu genuen lanketa hori, eta gero, gonbidapena iritsi zanean, bizipozako gida didaktikoetan parte hartzeko, bueno, zalantzari gabe sartu ginean, abentura horretan, ez? Bueno, asmoa bazan ere, aian hastea lanketa hori egiten, eta, bueno, destino aldaketa iritsi zen, eta rengoa ikasturtean, dala pasadan ikasturtea, hasi nintzen berriro Añorga lanean. Orduan, bueno, nik erronkari eutxi bernion, erabaki hartuta zegon. Orduan, bueno, gelako bilera egin genuenean ikasturte hasieran, non familia guztiek eta parte hartzen duten, bueno, proposamena eraman genuen bilera horretara, eta, bueno, adostasuna nabaria izan zen. Eta, bueno, orduan lanketan hastea erabaki genuen. Orduan, bueno, zergatik parte hartu, bueno, ez, printzipio batzuk edo balore batzuk oso importantzia zian, ez, euskeratik eta euskara zaritzea. Bigarrenik ere, bizipoza badalako elkarte bat, nun Euskal Herriko edo zein txokotatik, ez, parte hartu daiteken, eta, bueno, niretzako behintza gaur egun naziotasun hori ere kontutan eukitzea oso garrantzitsua dalako ere. Eta gero, bueno, ez, balore horien lanketan eta arlo kurrikulura pixka bat alde batea utzi, eta, bueno, ematen zuelako aukera, bai emozioetan, baloreetan, sakontzeko, eta umeak ere nola daite, beste modu batea ere ezagutzeko, ez? Ez akademikoki bakarrik. Orduan, bueno, eta gero egia dare bai, bueno, guk ere, ez, norberak berea badu altxorra bezala, ez, orduan, guk ere Añorgan, egia da, bueno, klaustroa bea eta langile guztiak eta oso implikatuak bai daudela, eta gero auzoa bea eta familiak oso parte hartzaileak eta auzo oso militante alde hortatik, ez?
Orduan, bueno, pues dena erresa izan da. Guk gure kasuan hasi genuen lanketa, bueno, pues igual neguko porren buelta horretan, urtarrian edo hasi ginen lantzen hemen aurkeztu dian gai desberdinak. Guk gure kasuan landu genuen lehenengo 3 edo, ez? Nor naiz ni hasiera hortatikan, eta bukatu genuen pixka familia aniztasunakin, eta erdian bai jorratu genuen genero rolak. Eta, bueno, bereziki, harrigarria izan da, genero roleen atal horretan, ze mamia sortu dan, eta bueno, azkenako bukatu genuen jarduerak egiten ere, hemen proposatzen etzianak, umeak oso guztua zeudelako bertan, ez? Eta, bueno, jarduera igualola potente bezala, aukeratu genituen 6 ipuin tradizional, eta, bueno, moldatu genituen pixka genero ikuspegitikan, eta gero umek, txikiei, ipuin tradizional horiek aldatu genituena pixka bat ikuspegiz, kontatu, ipuin kontaketa saio bat egin zuten aurrezkuntzako umeekin, eta, bueno, eman zuen, ez, joku ona, polita, edo, bueno, ez dakita, ibilbidea oso polita. Orduan, netzako azpimarragarria da oso malguak direla, ez? Bueno, planteatzen dian, gaur egun ere gaina lotura uki dezaketena gure ikasegoera hoiekin, ez? Famatu hoiekin. Eta gero, hori, ez? Aukera hori lantzeko emozioak edo baloreak tresna bezala hartuta nola iritsi zaitezken ere beste arlo kurrikulumeko beste arlo batzuk ere jorratzera. Orduan, hori, nik hori azpimarratuko nuke, malgutasuna eta askatasuna hor oinarri bat eukita, ez? Eta, bueno, segila esan dago, eskerrak ematea besterik zaigu tokatzen ere. Zu behar duzu, ez? Ados, nora naiz, bastandik heldu naiz, manator, eta nik uste dut bizipozan ongi ulertuko den kontu bat izanen dela hau, tradizioz inkompleta deitu duten eskola batetik. Eta banator tradizioz normala etzen eskola batetik, ez? Eskola normala deitzen diote oraindik ere gurekin hitz egiten dutenean bertzeari, graduatuari alegia, eta gurea da, bertze lakoa zerbait, ez? Hortik nator, bada Andre bat hor gure herrian erraten duena beti beharrik mundu honetan bagaudela gerezitarako eta maragurietarako jendea bertzena zer litzateke, ez? Gurean beraz ikasleen alturak ematen digu, alturak berak, ez? Sartzen dira gure eskoletara 80 zentimetro neurtzen dutenak eta 1,5 metro pasa dutenak, eta orduan horrek berak, eta aldik erraten dute, eske zuenean aniztasuna erresago da ikusten, ez, neurrian berian fisikoki ere ikusten delakoz, baina jontxo pensatzea gela graduatu bat izateagatik aniztasunik ez dagoela hor, en fin, bueno, gu bertze toki batetik gatoz, ezaugarria, bastan segurazki badakizu zer den, gure eskola batetik bertzera, 12 eskola dauzkagu, Zugarramurdi eta Ordazubiko eskolatik, Almandozera daude, 50 kilometro hortxe ibiliko dira, eta denek talde bat, o klaustro handi bat osatzen dugu, 12 eskolen artean, eskola handienak 53 ikasle dauzka, eta txikienak 6. Hoi dira gure neurriak, alegia, lehen aipatu duzue, zuen 4 gela ez, zuen gela bat da nire eskola, 26 ikasleko eskola batetik nator. Bale, beraz, hori kokatzeko adinarteko gelak biztan dena. Pilotajea zergaitik, hau anekdota batekin ilustratuko dut. Atzo ranion alabari beti ari zeit, eta bihar non duzu itzaldia, eta zakizer bihar banoa Usurbilera. Baina nora zoaz, eta horren txerran dizut, Usurbilera, baina nora, eta esan zidan. Eta ranion, Usurbil oso hurbil dago, bastandik, edo gure bihotzetatik bizipoza bezalaxe, kilometroa kilometro, oso hurbil sentitzen ditugun bi toki dira, ez? Usurbil bere zaintza guzi horrekin eta bere proiektu horrez guzi horrekin, eta bizipoza zer esanik ez? Inkompleta deitu gaituzten toki batetik bai gatoz. Zer egin dugun? Badugu tailer bat, non elkartzen ditugun,
4, 5 eta 6. mailako gure ikasleak. Ikusi dugu, nereak erakutsi digunean ez, hor web horri sitez hori eta nola dauden hor, eta elkarteak, eta, bueno, ari nintzen aizen, eta arte du, pues, olakoa badugu, tolakoa badugu, bueno, ez, orotara dira 300 bat ikasle, denetarik daukau. Elkarte guziak ordezkatuta leudeke gure ikasleen gorputz txiki hoietan, ez, eta bizitzetan. Tailerretan elkartzen ditugu, eskola guzi horietako 4, 5 eta 6. mailakoak, eta hori iazia erabakia zen, landuko genuela, baloreak musikaren bitartez, eta hartan nerea agertu zen, nerea zaitut ikusten hori, baina proposamenarekin, eta gero aparte pilotatu nahi zen eskola batean, eta adinarteko edo landaremuko eskola batean, eta amaiurren nahiko todoterreno bai gara, horri ere bai, eta hori bili gara. Naiz hasiko jarduraz jardura, orokorrean bizipoza zer den landu da, azal koloreena landu da, zeinen polita garen landu da, familia ereduak landu da, eta bertze hainbat kontu ere bai. Gaur, eta honekin bukatuko dute, behala, irailan, Amaiurko eskolazaren naiz orain, irailan abiotu dugu errigorarekin elkarlan fase bat, jangelari, osasunari, ingurumenari, eta euskarari garrantzia eman nahi diogulakoz, eta uste dugu makarroiak purea edo txitsipilota jaten gehan bidena bar, hori ere egiten aldela. Iraila eta urrian, egon gara natura behatzen, zaintzaren inguruan hausnartzen, gure ekosistema hurbilenak zaindu behar ditugula, eta zaindu nahi ditugula ikasten arantzedirekin, eta inaute aiartzaguenarekin. Helduen astean dauzkagu, azaroren 20, azaroren 24 eta azaroren 30. Eta berriz hortan gabiltza, egun hauetan, beroaren eta magaleren materialak lantzen gabiltza, aurren eskubideen nazioarteko egunaren karietara, guk harrera aurren kontua bizibilizatzeko ekintzak egite ditugulako zurtero, mugimendu feministak bidali dizkigunak, eta gu bilatu ditugunak, eskolaetik datozenak, Nafarroan hori ere lantzen baita, geronek sortutakoak, eta sinetxita baikaude eskolak sistemaren erreproduziorako bezalaxe mundu hobe bat lortzeko eta eraldatzeko tokiera izaten aldirela, toki privilegiatuak. Eta guzi horretan, aipatu ditudan guzi horretan, bizipozaren materialak nolabait dena zipristintzen du, ez? Eta olako purpurina bat ematen dio zoragarria, eta orduan erabaki dugu, iaz, pilotatu genuela, baina abenduaren 15 bitartean guz egituko dugula gure saitz horrekin, hor badagolako sekulako altxor bat. Eta nahi nuen akitu, Belhuksen esaldi bat aipatzen, idei bat. Erraten du, akademia ez da paradisua. Ikaskuntza ordea, bada paradisua zor daiteken eremu bat. Ikasgela mugak muga, aukeraz beteriko esparru bada. Esparru horretan, badugu aukera askatasunaren alde lan egiteko, bai eta oro bat ere geure buruari eta geure kidei eskatzeko, ireki ditzatela buru bihotzak eta horren bestez begiratu diezaiogula errealitateari aurrez aurre. Eta aldi berean, kolektiboki irudikatu dezagula, nola joan mugez arago, nola transgreditu. Horra hezkuntza askatasunaren praktika gizara. Horixe da gure erronka, gure eskola anormal hoietan aspaldi erabakita duguna, ez? Egunero saiatuko garela askatasuna praktikatzen eskolatik, eta bizipoza horretarako, bide egile privilegiatua altxor bada guretako, ez? Eta hori da eranen nuen. Aratz ikastolako Andrea, zure txanda. Kaixo, oso ondo adierazi dute orokorrean bizipozaren funtzioa, ez, nik uste, baina espero dut ekarpenen bat ere egin alitzatea, ze hau ez da nire egunerokotasunean oso ohikoa eta ez dakit ondo helarazteko gai izango naizen, baina hori nire izena Andrea da, Aratz ikastolako irakaslea naiz, lehenengo mailakoa, eta, iaz bigarren mailan nenbilen. Guk egin genuen alderantziz, atea gu jo genuen nahi gabean, Hernanin pausoka elkartea dago, eta bagindoa zen pare bat, hilabete horri buelta ematen,
proiektu bat sortzeko beraiekin elkarlanean, baditugu proiektu batzuk gure ikastola maila bakoitzean proiektu batzuk lantzen dira, eta gure helburua zen herriarekin nola gerturatu, hori da gure erronketako bat ere. Orduan, pausokan pentsatu genuen, giza gorputza lantzen den hortan, nola aniztasun funtzionalaren, nereak esan duna, ez dakit nola definitu, baino horrekin ginen buruan. Eta, azkenean bihurtu dugu ikastolako proiektu oso bat. Orduan, guk egin duguna izan da, horretan nerea ezagutu nun. Interneten bilatuta, bizipoza agertu zitzaidan, eta ez nun ezagutzen hau. Eta, hola ezagutu ginen, eta jarraitzen dugu, eta jarraituko dugu. Oain guk zegin dugu. Bigarren mailan hasi ginen proiektu honekin, kasualidadez 3. mailan, esan beharra dukat, lerro bakarreko agea baino, badaukagu ere gela egonkor bat ikastolan Gautena elkartea. Eta, 3. mailan egiten dute proiektu bat sortu da zegoena lehenagotik Gautena elkartearekin. Orduan konturatu ginen Gautena ere bizipozaren barruan zegoela. Eta, nerearekin harremanetan, unitateen planteamendua aurkeztu zidan, eta nik helarazi nun pixkat klaustrora eraman nun. Eta, gure tutoretza saioetan ez genuen aurre ikusita, orduan ja berandu hasi ginen, azaro abendu aldean zan, eta, egin genuen algenuena nolabait. Hau da, unitatea didaktikoak bakoitzak, tutore bakoitzak landu, batez ere, lehenengo gauza zer zan bizipoza, eta gero batez ere ateratzen zian webgunean zeuden gaietatik norberaren ezagutza eta aniztasun funtzionalaren gaiak. Bai aurrerago egin genuen gero bizipoza jaia. Orduan bizipoza jaia izan da guretzako potoloena, ikastola mailan egin dugun zerbait dalako eta oso aberatsa izan dalako guztientzako. Bai familiak, bai, guztientzat. Bizipoza, hoxe izan zen erronka, bale? Orduan, gero, unitate didaktikoa bakoitzak lan duzun, aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan, eta DBH-en, Z0-tik 16 daukagu. Eta, hoxe, eta gero elkartu ginen, azken produktu moduan, festa iten. Eta festa izan zen goiz osokoa, eta, antolatu genuen hasieran tailer moduko batzuk, bertan unitate didaktikoan proposatzen diren horiek, badaudela proposamenak, tailer ezberdinetakoak, eta bigarren atal moduan egin genuen, norberaren ezagutze hortatik, zertan gaitasun horiek, nerea komentatu ditu horiek, ez ikuste bakarrik zer daukagun ahulezi moduan, aberatsa bezala daukaguna ere hori helarazteko modu bat zen, txundi gaitzazu bat egitea. Eta, hor bakoitza bere trebezi eta gaitasunetatik, bakoitza bere sortu zuen. Eta amaieran, guk ere perritxe eta porrotx oso gogoan ditugu, eskatu genuen favore moduan, baino nahiago zuten gu bilatzea perritxe eta porrotx bat, eta, ikastolako perritxe eta porrotx bat topatu genuen, eta oso ondo intzuten papera, egia esan. Eta hoxe izan zen festa. Oso modu xumean, baino elkartasuna, elkarlana, balore horiek lantzen dianak unitate didaktiko horietan, batu genitun bizipoza festan. Eta orduan ja gure ikastolan hemendik aurrera urtero dago bizipoza festa kalendarioan. Beste zerbait ez baino hori. Eta gero ja egutegia ere komentatu du, orduan egutegiaren barruan, guk astero daukagun tutoretza saio horietan, gure planteamendua da horiek lantzea txikitatik eta horrela ez bakarrik jorratu genituen gaiak aurreko urtean, baizik eta arlo guztietako gaiak lantzea. Ze esken guri gertatu zaiguna da ere zenbat talde zaudeten, ez beti batzuk ezagunagoa dira bestea baino, eta sartu ginean esan genuen zenbat lan daukagun oraindik hezkuntzan, ez gure ikastola mailan baizik eta hezkuntza arloan gauzatzuk ematen direlako landu iten ditugula eta lantzen ditugu, baino beste batzuk hala nola,
eta hori ere, hausnarketarako bidea ere ireki digu guri ikastolan. Eta jazta. Eskerrik asko, Andrea. Eta, barkatu, baina nik gure ikastolan partetik, nire egonda gurekin harremanetan, baina transmititzen dezutena bizipoza elkarte moduan, nereak nolabait helarazi digu, orduan beti zerbait sortzeako orduan, oso presente eduki dugu, eta ez bakarri nerea, hori ere eskertzekoa dela, ze indar gehiago ematigu ere gauzak aurrera ateratzeko, eta ikusteko ondo aigeala mundu berri baten alde egiteko, mundu batera ikiz. Orduan, hori. Eta bain, Urretxindorrako Eider eta Galderren txanda. Bale, gu Galdergo Bilar eta Eider Palmo gara eta Urretxindorra ikastolatik gatoz. Eta, gure ikastolak 50 urte bete ditu eta importantea dago esatea, azken finean, azkenengo 50 urte hauetan Bilbo asko aldatu da. Gaur egun ezagutzen dugun Bilbo ez da, oin dela 50 urteko Bilbo bera. Eta horrek ere, beste modu batean eragitera, bultzatu egin gaitu, bai? Gure ikastola oso handia da, eta horrekin esan nahi dugu 1.000 ikasletik aputxuet gorantza ditugula, bai? Eta, gu gara aurrezkuntzako irakasleak, bai? Argazki horretan ez nago, ze ni ordu horretan gaixorik negoen. Hori esan beharra dago. Eta, ikusita be bai, guk argi daukagu ikastolan, hezkuntza dela mundua eraldatzeko beste tresna bat, bai? Munduak hainbat aldaketa behar ditu, argi dago, ez dugu inolako zalantzarik, eta hezkuntza bada tresna bat. Familia den moduan, politika sozialak diren moduan, eta baina hezkuntza berez oso tresna importantea da. Eta txiki-txikitatik ikasi behar dugu, mundua koloretakoa dela, hainbat kolore daudela, batzuk biziak direla, beste batzuk ez, baina danok behar dugula lekutsu bat. Eta hori txikitatik ikasten baldin badugu, eta mezu horrekin baldin bagoaz etzera eta kalera, zertxo baita aldatu dezakegu mundua, bai? Eta orduan, erabaki genuen, 5 urtekoen geletan 3 gela ditugula, 75 ume guztira, ze berez 3 lerro dira, baina beti gaude elkarrekin, bai? Gurean umeak beti daude alkarregaz, mailan. Ez dakit ondo ulertzen du, bai? Ez direz gela estankoak, baizik eta gelaka funtzionatzen dugu, eta umeak elkarrekin egoten direz, une oro, 3tik 5, bai? Orduan, 5 urtekoak erabaki zuten, kulturartekotasunaren gaia lantzea. Ikastolan ere kulturartekotasunaren astea ospatzen dugu, edo egiten dugu eta saltzen dugu, eta 5 urtekoen kasuan erabaki zuten, gai hau zentrala izatea. 3 urteko gelan beste gai batzuk hartu ziren, eta 4 urteko gelan beste batzuk. Baina, guri polita iruditu zaigu gai hauek artea eta zuei azaltzea, batez ere, lehen esan dudanagaitik. 50 urte hauetan Bilbo zenbat aldatu dan. Eta, hau da gure realitatea. Eta, hitza emango diot Galderri. Guk hartu izan gendun kultura naiztasuna, gai hori, karo, atara gendun aurre ezagutza moduen gelan, eta ea ze ezagutzen zuten horren inguruen, da zikiran ezauzkoen, karo, azalan koloreakin, guk gelan bagen euskan, atara gendun, da esan gendun, bezke hau marroia da, bestia beltza, esan gendun, marroia beltza zer da. Eta orduen egin gendun, hartu genduzan esku guztiek, koloren asketa bat egin gendun, eta ume bakoitzari eskua margoztu benizkion, da esan gendun, zuritik beltzara, kolore asko dauz, danak oso antzekuak, ertzak, erpinak hartzen bauzuz oso urrunekoak, baina ikusten bauzue, horrezkerrekoan ikusten ziren oso antzekuak zirela danak. Orduen, gaia aintzat hartu, eta esan gendun, eta segaitik ez dugu lantzen bai, gelako edo aurrezkuntzako herrialde horietako bandera zentzu zirien, eta aurrez hautza batzuk. Da orduan esan gendun, 5 urteko lan, guk gaztelua geneukan erekin bat, eta hor hasi ginen pista batzuk jartzen, banderak, argazki batzuk, eta lehenengo gunean bai azaldu genien umei zer zan guk egin nahi genduna. Orduan, guraso getorten ziren, ikuste bezan hor argazki batzu, eta hau zer da, hori da zuek umiei galdetu behar dutze zuena, eta berse esate zuen. Eta, pistak ziren hori edo banderak, edo janariak, edo bitzikeri batzuk, eta hurrengo gunean etorten zina, hor dauzen argazki dira, adibidez, txinakoak.
eta orduan guk bai emoten genien Txinan zelan esaten zan kaixo, agur, honek ziren apurtxu bet guk jartzen gendu zan pistak. Eta gero esaten genien, bueno, Txinan zela esaten dan kaixo, ni gau, agur zaian, eta bueno, eta leku guztietakoak. Orduen nahiak etxean egin astebete onginen herrialde bakoitzakin, eta bueno, latzen genduzan danak, eskulan batzuk ere genduzan, orgoian agertzen direzanak, zenealgo maskara batzuk, eta bueno, hasi geran hori zan, urrengo hastien beste herrialde bat, eta lan, bueno, guraso ebe esperoan egoten ziren, pistaldak eta batzuk oso ezagunak ziren, Mexiko eta besteak, baina diez, bere berren bandera traen dunean, inok ezegien ez ebez. Eta orduen, joan ziren bertaz, behitu, eta hozen da, eta hasi ziren, egituena besti esaten, koloren gatik, behintzat lortu gendun, bere berren inguruen informazio pizkatzu bet izatea. Eta bueno, hasi geran gu 5 urteko landu gendun, baina hor lortu gendun izan zen, hasi geran ikaslak zirenak irakaslea bihurtu zirela. Rol aldaketa hori, normalean gero etxeetan egiten da bezanak, haiek hartzen dela irakasleon papera, gu ikastola ekarri gendun. Orduen, HH bosteguek ikasitakoa eraman zuten gelara, HH lau eta 3 urteko umei gauzak azaltzen. Karo, imaginau oso zaila dela 3 urte edo 4 urteko ume bati alako gauzak azaltzia. Izan ziren aipamen batzuk, baina bai lortu genduna izan zen, erronka eskulan horiek laguntzen egotia. Haiek bihurtu ziren ez irakasle, oten ziren, oin moztu, oin lagundu, eta izan zen oso ekintza poli-poli bat. Eta, karo, hau esan bakarrik aurrezkuntzan geratu. Karo, gero lortu gendun beste estamenduetara pasatzea. Hasi geran aurrezkuntzako pilotaja izan bazdan, baina gero ikusiko zuen bai beste estamentuetara heldu zala, eta ukordeko gure ikasle bat, Aurora hitzen dana, Ekuatore Gineakoa dana, eta bera guretzat, gure artista da. Ez da, ez Picasso, ez Zumeta, ez guretzat da, gure Aurora. Eta eta holan saldu gendun. Ekuatore Gineako artista bat etorri behar zitzegula, gauzak azaltzen. Eta eta hor ikustu duzu eskerreko argazki horretan, berak ekarri ban bere herrialdeko informazioa, berak euskeraz gutxi hitz egiten zen, hitzak bota zituen, azalpenak erdera zeiten egin izan ziren, behintzat hitzen bat edo, aipatu. Eta karo, meak eratu ziren, artista bateko guelan, eta zer da ingo guna. Orduen guk lortu izan gendun, artelan bat berarekin, eta berak pautak emon zizkigun, orgoian agertzen zirenak, eta gero, umiak hasi ziren haiek artista lanak egiten. Gero amaitu gendunan, atara gendun hor gure gelara, hasierako hasi izan zen, eta amaierako artelana. Eta umeak joan ziren etxera esan ez benetan Aurora, zala munduko artista bat, gurean egon zana, eta eta beraekin egon zirenak. Eta gero era berean ikastolan, ospatzen dugu, ez dakit berba egokiana da, baina kultura artekotasunaren astea. Eta orduan ikastolan, HH-tik, batxillergora arte, hainbat ekintza desberdinak egiten dira ikaslekin, Eta era berean ere, jantokian, munduan, hainbat janari mota desberdin daude. Eta orduan, jantokian ere, erabaki zuten, aste horretan zehar, munduko hainbat janari desberdin eskaintzea bertan, sukaldean egiten den janarian. Zertarako? Pizka bat bebai ulertzeko gure ikasleek zenolako ohiturak dituzte ez bakarrik hizkuntza aldetik, baizik eta, adibidez, jatekoan. Eta, euki genuen aukera, janari desberdinak dastatzeko, eta, ikasleek bebai azaltzen ziguten, zelan egiten ziren, normalean, ia berlotuta dauzen ospakizun batera edo ez. Eta, lehen hezkuntzan ere lanketa bera egin zen, eta batez be bigarren hezkuntzan bilatzen zana da pizka bat, eztabaidatzea eta plaza batzuk sortu ziren hor, mintzodromo batzuk sortu ziren, bebai euskera erabiltzeko eta bultzatzeko, pizka bat mundua ulertzeko, elkarrekin bizi behar garela, kasu honetan, zergaitik etortzen diren familiak gurera, Euskal Herrira, zenolako egoeratan, eta pizka bat, gaia mai gainean jarri, Eta aukera auki zuten bebai, ulertzeko zenolako egoerak bizi dituzten haien herrialdetan, zergaitik erabakitzen duten familiak ona etortea, pizka bat, gure ikasleak ere kontzientzia hartzea horretan,
Eta, besterik gabe. Oi, zelako mosketa egin dugun. Baina etxon gauzatxuet, bai, normalean alak itzaldi bate edo etorten zenien beti azaldu egiten dozu zin izan dan zuk landutakoa, baina bai ere urrengo urtei begira konpromesua. Bai, gure artean bai itzein dugu, biziposa jaialdi hori ezinbesteko dugula ikastolan, eta hori da guk amendi behintzat eramango duguna. Bai. Bueno, eskerrik asko. Orain ikusiko dugu Leioako EHUko Hezkuntza Fakultateko Leire Darretxek, Idoia Legorburuk eta Ainoa Ganak biali diguten bideo bat. Ze garrantzitsua da hau guztia hezkuntzako fakultatetan ere oso presente izatea, ez? Hezitzaileak trebatzeko orduan. Orduan bideo hori ikusiko dugu orain. Kaixo, Bilboko Hezkuntza Fakultatetik eskertzen dugu biziposak egindako gonbidapena unitate didaktikoen froga pilotak egiteko EHUn, eta beste barik gure esperientzia komentatuko dutzu. Egia da, gu gauzela Hezkuntza Fakultatean, Bilboko Hezkuntza Fakultatean, eta batez be kokatu ginen irakasle batean dela eskola inklusiboaren oinarrietan. Bigarren mailako ikasleak dira, eta hor hezkuntza eta lehen hezkuntzako kideetan jorratu ginen, eta bai sartu ginen praktika bezala. Azkenien egiten dugu zen hainbat praktiken artien, bat izan zen, materialen feedback eta emotea. Eta nik didaktika orokorrean irakasgaian egin neban, bigarren mailan bai, haur hezkuntzako ikasleakaz, eta nik praktika bezala sartu neban, eta Euskan txantioiakaz hobekuntza proposamenak egiteaz gain, gero praktikan jarri genuzan gure ikasleak taldeka jarrita, bakoitzak gai bat hartu eta eurek irakaslearen jarrita elkarbanatuz esperientziak. Eta oso aberasgarria ikusi genuen txertaketa unibertsitatean, alde batetik gure aldetik sareak bermatzen dituelako, gure realitatearekin, eskolarekin, bai eta beste realitate batzuekin ere. Beste alde batetik ere, inklusiban eta didaktikako irakasgaietan oso ondo, oso enkajeona zuelako guztionen lanketak, eta azkenik ere, etorkizuneko irakasleak izango diren aldetik, garrantzitsua ikusten dugulako gai hauek jorratzea. Eta hau izan da gure ekarpena, gure lanketa, eta mi esker entzutegatik. Unibertsitateko irakasleek ez dute etortzerik izan, hori entzun ditugu Leioako EHUko Magisteritzako Idoia Leire eta Ainoa, eta aipatzekoa da ere, Urruñako ikastolako irakasleek ez dutela etortzerik etorri, eta Arabako Agurengo Lope de la Rea ikastolakoek ez da ere. Froga pilotoak egin ditugu Euskal Herri osoan zehar, bizipoza ere Euskal Herri mailako elkarte delako, eta hemen zaudetenei gaur badugu oroigarritxo bat zuei emateko. Horretarako etorriko dira bizipozako talde eragileko kideak Jose Maria Agirretxe, Joseba Labaka, Leire Elisegi eta ni neu. Bide batez aprobetxatuko dugu Bertsozalo elkarteari eta ekarari bertako ordezkari emateko. Ben etorriko zaite mesedez. Ongietorri berriz, orain elkarteen txanda izango da.
beraien esperientziak kontatzeko. Nik galdetuko izuet bakarrikan hezkuntza formalean eta ez formalean noiz sentitu zareten tokirik gabe, noiz sentitu dezuen aniztasuna etzala ikusten edo etzala ondo ikusten behintzat zuen esperientzia pertsonaletatik. Bai? Orduan, bueno, lehendabizi aurkeztu egingo ditut, Eli Dandank elkartekoa, ez dakit ondo esan dut, zuk esan orain ondo. Arnasatik Noemi eta Itzol, hemen nire onduan, Naizenetik Marijo, eta Ilargi elkartetik nire, eskerrik asko etortzeagatik denoi. Eta orduan, hasiko gea Elirekin, ez? Ze ustez PowerPoint bat edo zerbait prestatu dezula. Bueno, ni Eli naiz, dankan elkartetik nator, Bergarako elkarte txiki bada, eta Euskaldun eta Senegaldarren arteko elkarbizitza, ero elkartrukian gabizlanian. Nere senarra Senegaldarra da, eta 3 seme-alaba ditugu, eta bueno, gaur aukera hau aprobetxatzea nahi izan dut. Ugal guztoko jaten gehiago mamadu egotia bera hemen, ez? Azkenian, representazioa importantia da, ez, eremu ezberdinetan, baina, euskara mugan ez da gai da, baina norberan segurtasun falta, ni hemen egotia ekarri dau. Eta, nik kulturartekotasuna ematen alda eskolan, urrengoa mesedez. Askotan igual gai honetaz gabizen nian, termino aldetik ero ez dauzko gauzak oso argi, ez? Nik esango nuke kulturanistasuna dagola, ez? Bai gizartian, bai eskolan, kulturanistasuna biztakoa da, ez? Baina kulturartekotasuna ematen den ala ez, nik kondiokan bideo soluzioa ikusten dut, ez? Kulturartekotasuna emateko, bermatu beharko zian bizikidetza, duintasuna, berdintasuna, eta nik uste dut hortik oso urruti gabizela, ez? Oantxe, saietuko naiz hortan pixkatxo bat sakontzen, eta eskolan genen zentrauta, baina nik uste dut ezin dugula eskola erabakanian aztertu ez, azkenean gizartian partea da, ez? Orduan, zer oztopatzen da kulturartekotasunak? Ondiokan ezagutza falta handixa dago, ez? Bai kulturero jatorri ezberdinetako pertsonen inguruan, ez dauko aukera beraiekin egoteko, beraien partekatzeko, orduan oinarritzen ga, aurreti zeukon eraiki dugun gure kontura, gure txuritasunetik eraiki dugun aurre iritzi horretatik, ez? Gero, haule lengua aipatu beharko nuke, ez? Erakundeen arrasakeriak, ez? Atzerritasun legia daukagu, eta hori guztiz baztertzailea da. Bakarrik ona migratzeko eskubidea urratuta dago. Afrikatik eskatzen dian biza eskaera gehienguak ukatuta dago, orduan oinarritik baztertzailea da gure herrialdia, ez? Zentzu horretatik. Ez dia, gero behin hona etorrita 3 urtez egon behar dira gutxienez egoera ez erregularrean, lan egiteko aukera izateko. Eta gainera, beraiek daukaten ikasketak ez dauke hemen baliorik. Gero, nola ez, gizartean arrasakeria dago, ez? Edo zein etxe bizitza ero lanbide lortzeko, egundako oztopioak bilatzen dituzte egunero. Eta gero guk erabiltzen dugun hizkuntza, ez? Igual gazteleraz kurrutze jate adibide gehiago gazteleraz baino, baina, beti beltza hitza erabiltzen dugu, dana beltz ikusten dut, ez? Egun beltza, ero dana, beltza beti harremantzen da zerbait negatiboarekin, ez? Eta, gero, desberdintasun handia badago, pertsona arrazializatuak hainbat espazio okupatzeko ondiokan, kiston saltxasuna dago. Gaur hemen, zeuku besteri begiratu beharrik, ez? Zegaitxik ez daude hemen, zaielako interesatzen hau, ero hori hausnarketa bat sororazteko, ez? Eta gero telebistan, telesaietan, guazen, justo ontxe inauguratu berri, hainbat lanbideetan, kultur eskaintzan, ez bada kulturarteko festa bat, edo zein herriko agendatan oso zaila da ikustia kulturarteko eskaintza bat, ez? Orduan, eta eskolan zer? Eskolan ere, jau gustatzen entzutia, baina
sentitzen dut pixka gaur diskurtzo negatibo honekin etortzea, baina eskolan bai, egitura asko arrasakeria hori indartzen dugu. Zela? Baina azteko, jatorri etorkina dauken aur gehienak, eskola batzutan biltzen dira, ez? Bueno, hemen desberdintasuna ere herri txikixak, beste batzutan ez daula gertatzen, ez? Baina hiriburutan oso nabarmena da, eta Bergaran baita 3 ikastetxe daude, eta eskola publikoa jasotzen da kopuru nabarmenena, ez? Beste alde batetik egunero erabiltzen dugun materialetan, konsienteki ala inkonsienteki, erabiltzen ditugun erreferentzia guztiak txurixa dira. Haur hezkuntzatik hasita, ipuinak, erabiltzen dugun testu liburuak lehen hezkuntzan. Orduan, falta da pertsona arrazalizatuen presentzia, eta ez bakarrik hori, ez? Baita, indartzen dugu askotan estereotipo horrek, ez? Askotan, hemen ikusi ditugu adibideak, ez? Eta ondo, ez? Azkenean nasi gabe hortan lanian, eta askotan bakatxetik juten gau betzen, ez? Baina askotan edo egunean landu kultura baten inguruan, ero herrialde baten inguruan, ez? Gu bertan estereotipotan jausten ga, ez? Juten ga Googlera, eta benga, ez dakit, Txina berdin zaitez, eta Googleen jartzen bozu, irudipila bat hartzen ditugu, baina ez da gaitxik ez ga joaten, lima dago hauzuan jatorri txinatarra daukan familia bat, ero elkarte bat, ala beste bat, horiek eskolara ekarri, ez? Azkenean, seguramente, beraiek eman duten ikuspegia ez da izango guk ematen duguna, ez ezagutza falta badaukagulako. Orduan hori errepresentazio falta, eta askotan jausten ga estereotipotan eta indartu itxen ditugu. Guk itxen dugu askotan jolas bezala, ez? Bigarren hezkuntzan, ze tortzen zaizu burura Afrika entzuten duzunean? Eta, bueno, las palabras estrellas, bezala, pobrezia, beltzak, bagerrak, hori da eraiki duguna, ez? Haur hezkuntzatik, lehen hezkuntzatik, bigarren hezkuntzan daude, eta hori dauke buruan, ez? Eta Afrika da kontinente bat 54 herri dauzkanak, ez daukala zer ikusirik, ez dakit, Botsuanako realitatea Senegalekoakin, ez? Senegalen bertan be, herrialde barruan be, azintasun handia dago, ez? Orduan askotan jausten ga, estereotipo horretan, eta indartu itxen ditugu. Gero, zer esan nahi ez bigarren hezkuntzan. Zela lantzen dugu historia, ez? Ikuspuntu eurozentristatik guztiz, ez? Ego Amerikaz itxen dugu berba, ero Afrikaz, baina zer, esklabutza, eta zela biguntzen dugun kolonialismo hori, ez? Izan zela geniozidio bat, eta kultura eta hizkuntza inposaketa bat, eta testu liburutan hori ez da autokritika hori egiten, ez? Eta berdina migrazio fenomenoen inguruan. Aztertzen badia zentzu dian migrazio kausak. Inoiz ez dugu ikusten, ez telebistan, ez liburuetan, egondan kolonialismoak izan dituan ondorixuak, eta baita gaur egun ondiokan, daren enpresa europearrak, amerikarrak, eta ondiokan esplotazio da bizten itxen kontinente horietan, ez? Eta, gero behar arrasakeria ukatuz. Askotan azal koloreagatik, ero hileagatik itxen dian irainak, ume kontu ez itxen dugu berba, ez? Eta horre badauka, azkenean atzetik pixua handi badauka, ez? Azkenean izan da herri bat zapaldua izan dana, ez? Orduan ezin da gutxitu. Eusko Jaurlaritzak, ezakit, ondela zenbat urteetara zeban, ondela 2 urtero, buldin protokolo berriak, ez dau kontemplatzen arrasakeria, orduan, ez badau kontemplatzen, basail ikusiko dugu, ez? Eta gero bedare zeharrekako arrasakeriak, ez? Kanpotartu itxe ditugu ume honek, ez? Alde batete galdetzen nungu basate, eta inkluso esaten badabe bergarakoak, berriro jasko da, baina nunguak, ez? Azkenean, segaitxiza marroia, ero beltza, ero danalakua, ez? Kanportatu ditugu. Eta ointxe beha behitu, UEMaketara dau kanpaina oso politxa, ez? Aurra razializatuak esaten hitz egin nirekin euskeraz, ez? Ze gertatzen da, guri gertatu zaigu askotan. Joan beste herri batera, ez? Zenak hain ezagunak, ume guzti euskeraz, eta guri etokatzakakunen gaztelera zuzendu. Eta kortu zirkuito bat, paratzen da eren burutik ragaitxik, itxen dozte berba erderaz, ez? Eta, horrek ondorio dauka, azkenean ikasliek orokorrian normalizatu itxen da desberdintasun horrek, eta gero eguneroko bizitzan erreproduzidu itxen da, ez?
etxetik, eskolatik, ikusi da desberdintasun horrek normala diela, ez? Normala dela, Mohameden ama izatia etxeko garbitzaile, eta Mikelen ama mediku, ez? Hori ikusi da beti. Orduan, hori indartzen dugu, ez? Eta gero jatorri etorkina hauken aurrek, azkenean identitatean garapenan, nahiko lan daukagu, familiak, horren kontzientzia baldin daukagu, azkenean indartzen baren autoestima, ez? Baren jatorria maitatzen. Azkenean inguruan bizi deben guztia negatiboa da, eta horrekin inork ez dau nahi zerbait negatiboarekin identifikatu, ez? Orduan hor lan asko dago itxeko eta espektatiba urriak, bai eskoletatik, nik Bilboko bigarren hezkuntzako eta jatorri etorkina hauken ikasleko puru oso handixea daukan zentru baten nago, eta normalian eskaintzen zaien, ero zuzentzen zaie, lanbide heziketara, ala beste, irakasleak ez da bezin izten horrek heldu aldi dela beste eremu batzutara, ez? Gusten da bezera zailtasunaren horra heltzeko. Eta, nola lortu kulturarteko hezkuntza, goitxi bera aldatu behar da sistema guztia, ez? Imaginario kolektiboa apurtu behar da berri bat eraikitzeko. Eta horretarako irakasleen formakuntza ezinbestekoa da. Eta, formakuntza hori jasotzeko biharra ikusi behar dugu bai, ez? Horren biharra daukagula. Eta hondikan kontzientzia hori ez dago. Eta igual gehiago, kulturartekotasuna bai, baina antiarrasakeria bai. Jau gustatzen entzutea, baina gizarte arrasista da, eta horren kontziente izan behar gara, horrekian formatzeko. Eta dare referente pila bat, Euskal Herrian ere bai, pertsona arrasaltartuak, honetan lanian dabizenak, eta oso eredudienak, eta gonbidatzen zaituzte jarraitzera eta ikastera. Eta gero, segregazio, geto, holako hitzak erabiltzen baditugu, nekez ikusiko dugu aberastasuna dela, kulturartekotasuna aberastasuna izango dela, orduan holako kontzeptuekin apurtzen junbiako ga. Jatorri referentzia daukanak ikaslera ekarri, ikusi duten bezala Uribarrien artista, ez dakit nuzareten, Horretxindorrak ekartzea referente artista, beste ez bakarri migrazioa nahi txeko berba, eroeren herrialdiana, ez baitxa, indarguniak erakusteko, ez beste, ez bakarrik da pelikuletan bezala, ez beltz batek, ingo da, betorkin bezala, beti lan horrek, beste apurtzeko, ez, darela aktoreak, darela idazleak, darela danetik dago, ez, jende oso baliotsua dago hortik, orduan horrek ikasgelara ekarri. Fizikoki, ezin badabe, eren lanak, ez. Eta gero, aukeri auki, adibidez DBH-en zabiztenak, munduko medikuak dauka Afrika birpentsatuz sekuentzia didaktiko bat, eta kriston oso ondo dago, adibidez hor komentatzen da, ez, giza eskubideen lehengo idatzisa Afrikan agertu zen, ez. Eta orduan, etxen dau berba Afrikako erreginez, beste, Afrikako benetako historiaz, ez. Orduan, aukeri baldin badukazue, aztertuz, material oso interesgarria dago, eta gainera zabalik interneten. Eta gero, migrazio arrazoiak esaletatu eta autokritika zorrarazi, ez. Gure sistema kapitalista honek, ze eragiten dau, migrazio horretan, ez, hori hori bueltak eman. Eta arrasakearen aurkako jokabidea garatu, ez da nahikoa arrasista ez izatearekin, antiarrasistak izan behar gara. Eta antzematen dugunean zerbait, txikixa baldin bada bebai, saleratu, ez. Hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli. Orain ilargi elkarteko nerek adibidez, ilargi gaina orain gutxi sartu da bizipozan, esplikatu iguzu zertan izate. Bai, lehenik eta behin gauz posposik, gaude posposik, eta benetan eskertuta bizipozan egotiarren, eta hemen ikusteran webgunean eriotza dagoela, benetan, beti kontrakoak dira, ia, ez da, baina posik gaude. Hori da hitza, posik. Biziposa eta eriotza batera, zaleike guzurra dela, baina posible darako. Eta egin dugun bidean, elkartean, eta hitz egiten hasten bazara jendearekin posible dalako. Ez dugu nahi entzun, eriotza hitza, eta radikala da, horrelako baten agertzea, orduan benetan eskertuta gaudela, baina
uste dugu posible dela beste modu batera jokatzea. Baliabideak ditugula. Zuk lehenago esan duzu entrenamentua. Uste dugu entrenatzen bagara, berezko baliabideak ditugula heriotzaren aurrean hobeto egoteko. Hobeto jarduteko, hobeto reakzionatzeko. Eta horreri lotuta, esango nuke bai, tabua da, hori esaten ari naizena da, tabu baten aurrean gaude, ez da? Eta tabua da, heriotza aurrekin hitz egitea. Eskola batzuetan egiten duzue, baina eskola gutxi daude osorik, plangintza osoan heriotza integratuta duten, kurrikulenean agertu ere ez da egiten. Heriotza edo dolua. Agertu ez, Danok hilgo gara. Hola da, denok. Eta aurrek biziko dute heriotza inguruan. Bizi ingo dute, ez da gauza kasual bat beraiek hilko dira, gero esango dut, baina beraiek hilko dira, beranduago, baina inguruan heriotza biziko dute, eta ez da hitz egiten. Eta gero tabuaren tabua da aurren heriotza. Elkartean baditugu gurasoak hori bizi izan dutenak, ematen dut apurtuta, biktima egiten ditugu, eta ez da egia. Biziposa dira, beraiek ere, eta erakutsi dute. Eta ekimen baten ari gara, ez da? Esateko, zaila bada aurren heriotza bizizatea, zailagoa da gizarteak isiltasuna eta ezintasuna ematia. Doblea da egiten duguna, ez da? Orduan, hor, nahi dugu zan, eta beste inok berabiltzen da, badago esaldi klabea, guzti honetan, eta da, heriotzaz hitz egiteak ez du erakarriko. Txorrada bat ematen du, baina da, aztertzen bagarean, ni izan paniko duna, orduan espezialista naiz, heriotzari kara izaten, hori barruan danok daukogu, esaldi hori, esalike, ona ekarri biziposa da, benetan, posposi gaudez, da, biziposa da heriotzaz hitz egitea, bale? Posible da, hitz egitea eta eskara hilgo. Ez da etorriko monstro bat, ikitai batekin edo sega batekin, eta akatu, ez da 10 urte noa horretan, eta nire inguruko jendea ere horretan dabil, eskara hilko horregatik behintzat. Hilko gara beste gauza batek, baina hitz egitea horrek. Hitz egiteak ez dakar heriotza. Hori da, esaldi basikoa. Danok tatuatu beharko genukena. Da, bigarrena da, guk sinisten dugula, hitz egiteak gure berezko baliabideak aktibatu egiten duela. Partekatzeak, izaki soziala gara, heriotzaz partekatzeak, hitz egiteak, berez ditugun, batzuk igual trauma bat badute ezin, zailtasun gehiagorekin, baina berezko baliabideak aktibatu egiten dituela partekatzeak eta hitz egiteak. Eta baliabide horiek fisikoak ere badira. Nik ez dut esaten, badaude medikuak, zaintzaringarrietako medikuak esaten dutenak, emakumeak haurdun gelditzeko eta erditzeko duten berezko jakituria, berezko baliabideak ditugu, fisikoak, emakumeak aurra izateko. Batzuk eukiko ditugu eta beste batzuk ez. Baina denok, pertsona guztiok ditugula baliabide fisikoak heriotza prozesua egiteko modu naturalean. Gero laguntasuna beharko dugu batzutan mina badago edo ganalako, baina berezko baliabideak ditugula. Hori notiziona da, ez dugu hitz egiten, baina horretaz ere esaten dute, berezko baliabideak ditugula fisikoak. Eta gero, ilargi elkartean guk sinisten dugu berezko baliabide psikiko eta emozionalak ditugula. Denok, izaki guztiok ditugula heriotzari buruz, heriotzaren aurrean, gure heriotzaren aurrean egoteko, zutik ez, segurutik, baina bintzat osorik, eta baita ere besteen heriotzaren aurrean hobeto egoteko. Baina horrek aktibatu egin behar dira, entrenatu egin behar dira, eta hitz egin behar da, eta landu egin behar da. Orduan, hori ikuspuntu hori daukagu ilargi elkartetik, eta iriste zaigu hau radikala, ederra dala, ze hezkuntza eragileak zarete elementu biderkatzaile bat, ez? Eskolak eta guraso elkarteak komunitatean, gai honen inguruan, milagroak egin aldituzue. Orduan, benetan, dala ederra, ez? Gira didaktikoetan heriotza lantzea,
Eta lantzea esaten dugunean deriotza eta dolua eta hor lio badago, da bakoitzak erabiltzen du hitz ezberdinak, baina bateko da heriotzaren pedagogia. Heriotzaren pedagogia da inor ez denean hil, gure inguruan, ez gaudenean doluan, heriotzaz hitz egitea egunerokotasunak ekartzen duelako. Aurren kasuan, izan daiteke barraskilo bat hilda agertu dalako, edo sugandila bat, eta zer da utzi beraiei filosofatzen, beraien mailan. Baina hori egunerokotasunak ekarriko du. Isiltasunik ez sortzea, beldurragatik. Da gurasoak esango dute, guraso elkarteak ere hori balidatzen duten, baietz, hitzeekin lasai. Hori da heriotzaren pedagogia, helduenekin izango litzateke edabideetan, heriotza beti dator modu makabro eta kruelenetan, baina horretaz hitz egitea. Da gaiak ekartzea doluan ez gaudenean. Heriotza esaleke dolua dala, ez da. Doluan ez gaudenean, baliabideak garatzeko pustarri guztiak ditugu. Eta aldain. Hori da, heriotzaren pedagogia. Bestia izango zen doluaren pedagogia. Eta doluaren pedagogia da, galerak, ez heriotzarenak, galerak sortzen direnean zeintzuk emozioa aktibatzen diren kontziente egitea. Aurra eta gu ere bai. Ezagutzen joateko, entrenatzen joateko. Eta gero ja, entrenamentu totala, normalean horri bakarri begiratzen diogula, eta heltzen gara baliabiderik gabe, da heriotza gertatzen denean, heriotza jebi bat gertatzen denean gure komunitatean, izan aur bat, eskolan aur bat, irakasle bat edo guraso bat. Eta horra heltzen gara normalean aurreko pausu guztiak egin gabe. Eta on zer? Aurretik egin da, eta protokolo bat aurretik egin da, eta doluaren pedagogia egin da, hor humanitate pilo bat sortu aldugu, maitasuna. Eta batzuk esaten duten bezala, hortik heriotza grabe edo handi eta zailetatik pasatu direnak, esaten dute, eske ederra izan da. Igual eskolak egin duen jarrera, edo harrera, bilduen gaitu, ederra izan da. Tragedia baten edertasuna eta humanitatea sortzeko ahalmena dugu. Hori da notiziona. Eta hori gutzako, horreitik opari bada biziposa elkartean egotea eta honetaz hitz egin ahal izatea. Da horregatik eskerrak eman nahi dugu gidetan heriotza agertu izana, eta oraindik sortu aldena. Zemat material sortu aldan, baina bizitzatik, azkenean heriotzari buruz hitz egitea, bizitzari buruz hitz egitea da, ze berak igual inusentekerietan gabiltza, kotxea apurtu zait, eta drama bat da, eta heriotzak jartzen gaitu benetan biziak zer balio duen, da zer garen, da ze maitasun dugun, eta nola garatu nahi garen, eta bera da, berak ematen digu. Orduan, klabe hori harrapatzen dugunean, potentzial ikaragarria daukagu. Orduan, eskerrik asko, hori xe nahi dugu zan. Eskerrik asko nere. Nahi zenetik, Marijo etorri zaigu, zure txanda. Bueno, kaixo, ni Marijo naiz, nahi zenetik nator, alde batetik dakatelako seme bat, familia handienetara ekarri gaitulako, eta, bestaldetik ere, irakasleare banaiz, eta galdetzen zigun bezala, ea noiz gelditu garen gizarte honetan kanpo, hezkuntzan edo hezkuntzatik kanpo, esan beharra dakat, gure semeak esan zigunean, DBH-en zegoela, jada, ez zegoen ikasi duen ere ikastola, lan egiten duen ikastola berean, eta alde batetik zuzendaritza taldeak eta oso jarrera positiboa eukizun, esan genion, irailaren batean zuzendaritza sartu berriari, esan genion, zerrendetan izena aldatu nahi genuela, eta, gurekin elkartu ziren, protokoloen inguruan hitz egin genien, zer egin behar zen, nola, denon artean adostu genituen gauza batzuk, eta ez genuen inungo trabarik topatu, bai aurkitu genula, jakin mina, formazio horren beharra, gurekin batera ikasi zutela asko, eta gerora ere antolatu dituzte, hitzaldiak, oianek berak emandakoak, eta hor ez genuen traba handirik aurkitu, baina bai, jakin min horretan, gabezi txiki bat bazegoen irakaslegoaren artetik, ez? Orduan, lekua egiteko gabezi hori egon badago,
Orduan formakuntza eta formakuntza beharrezkoa ikusten dugu. Eta gero beste alde, irakasle naizen aldetik, aurrezkuntzako irakaslea naiz, Lasarten bertan, eta, estadistikoki, gure ikastolan, ez dakit gaur egun 500-600 ikasle egongo diren, ia milara ere iritsi gea, estadistikoki egon badaude, oraintxe bertan badaude, egon dira eta egongo dira. Orduan, agertu zen kasu bat, eta, protokoloak dioen bezala ere, irakasleak formatu behar dira, ikasleak ere eta gurasoak ere, hortan jarri ziren buru belarri, eta hitzaldiak antolatu zituzten, hitzaldiak oso ondo egon ziren, egia esan berdindu, gehitutik etorri ziren, eta eman zituzten, eta irakaslegoa interesa handia jarri zuen, eta, anekdota bezala, naiztagu bidean, eta oianek ez ditun traba handirik aurkitu, igual beti aldagelen kontua, eta izaten da gure kasuan kontuan hartu beharreko, zaindu beharreko eremuak eta eremu seguruak sortzea, hitzaldi guztiak eta gero, azalpen guztiak, teoriko praktiko, PowerPointak eta material guzti hori bildu ondoren, irakasle batzuekin nola hizketan da, batek esan zian, baino neska, mutila, ze axola dio, denak pertsona gara. Eta pentsatu nuen ara, karo, denak pertsona gara, baina honek ez du ezer ulertu, denak pertsona gara, baina zure identitatea ez dutenean jartzen zalantzan, zu emakume zarela, danak ikusten dute emakume zarela ez dezu, ezer berezirik egin behar, esan behar, edo ez zaituzte zalantzan jarri zure identitatea, orduan honek ez du ezer ulertu, anekdota txiki bada ez, denok pertsona gara, baina zure identitatea zalantzan jartzen dutenean, horren aurrean zer egin behar dugu, nola lagundu behar diogu pertsona honi ez, orduan oraindik bidea handia dago egiteko, eta bai hezkuntza formalean zein ez formalean, aisialdi taldeak, hor nabaritzen da monitorea gazteak dira, nahiko jantziak daude, interesa handia dute, baino interes horretan ere formakuntza eskatzen dute, orduan, gida guzti hauek, gida pedagogiko guzti hauek eta guzti hau oso ongi etorriak izango dira inguruan. Eta, hoxe, kontatu nahi dizuena. Mila esker, Marijo. Eta orain Arnasako Noemi eta Aitzolen txanda. Zuek noiz sentitu zeate tokizkanpo edo anistasunari ez zitzaiola tokia ondo egiten noiz sentitu dezue? Gu gara Gipuzkoko fibrosikistikoa taldea Arnasa, eta fibrosikistikoa da gaixotasun oso gogorra, baina ikustezina. Fizikoki ez da nabaritzen, eta horrek alde ona dauka. Baina txarra bere aldetik ere, egunero tratamentu asko daukate. Nebulizatzaia dituzte egunean igual 3 aldiz, arnaz fisioterapia egin behar dute, egunean beste 3 aldiz gaizki bat daude, pilo bat pastilla dituzte, urak ez dute, pankreasak ez diote funtzionatzen, orduan jateko beti enzima pankreatikoak hartu behar dituzte, eta gibelak ere askotan ez ondo funtzionatzen, eta abar luze bat. Baina hori fizikoki ez zaien nabaritzen, orduan pilo bat oztopo eduki ditugu. Ikastola askotan ezin dira jun. Ze ez daude ondo. Arnasa falta zaie, flema oso itxuzia dituzte, emotiziak adibidez, eta orduan egunerokotasunean gureak askotan ez da jun, aste osoa ikastolara. Hor, askotan esan diguten, baina zergatik, beti ezin zara azalpenekin joan, zenekatuta zaude, ze guk urutzetara orain astean behin o 2 aldiz joan behar gara. Eta hori egunerokotasunean, azkenean joaten zara azalpenak ematera oso urduri, ni beti oso urduri, eta berak ere ez du nahi askotan agerian jartzea bera, ze ez dago normalizatua ere, ze azterketak ere eduki izan ditu, eta azkenean gauza guzti hori landu egin behar dira, errestu behintzat, ze ingresatuta egoten direnean, hilabete baino gutxiago, informea joan behar dira zehatz mehatz,
hilabete baino gehiago egon behar dela ingresatuta, edo ikastola joan gabe etxez etxeko laguntza hartzeko. Baina hilabete hori, bai, hilabete zer, hilabeteko eguna jarraian, baina gero igual dira asteak ez dara lajun bi egunetan, edo bueno, pilo bat aldiz galdu du ikastola, eta lehen esaten zuena helik, hori ez, ez igual hainbeste, baina karrera universitario bat egiteko zergatik ezin dute egin, ez? Ez dakit, eman erreztasun gehiago, zeurak kognitiboki ez dute inolako arazorik. Baina, karo, ezin dute. Agian ikastolako aldapa badago, igual oinez ezin da jun, edo, bueno, segun nolatan dauden, ez? Batzu badaude hobeto. Baina orduan hori, guk hezkuntzara inspektorearen gana gu joan behar izan gara, gure alaba ingresatuta egonda kurutzetan, gu delegazioara gu joan behar, berriz bueltatu, itzola agian, ez du jartzen hilabete dagoenik ingresatuta. Berriz beste informe bat, eta klaro horrela, kurtsoa galdu. Ez kurtsoa galdu, baina hori ez, etxe-etxeko laguntza lortu arte, trimestre bat errez pasatu izan da. Eta hori da, gero horiek psikikoki ere hori dauka ez, eragina. Ze azkenean, estraskolarretan eta hori, gaixori dago, orduan ez dator. Helene gaixori dago eta ezin du egin hau bestea, ez dakit, ez dago beste inolako erarik egiteko, berak ere. Orduan, inklusibitatea, ez dakit, hori ez, ikustezina nahi dugu ikustaraztea, gaixotasun arraro pila bat daudela, eta hori, hezkuntza erraztu behar da, eske bera ezin da joan beti jantokian ezin gelditu, ze hori lotzatzen da, ze bera pilo bat pastilla hartu behar ditu, jateko orduan. Ez dakit, guzti hori gustatuko litzaidak errazago izatea. Nahizu? Ikustezin arazoan, nik ikusten gana, bentsatu, herrian sortu genuen talde bat aniztasun funtzionala desberdina zituzten hori, eta egin zuten informe bat, eta ikastola da bidali, badago herrian Helene, gure alaban izena izan zuten, eta ikastolak ez zuen kontemplatu egiten. Zerbait zeukanik edo horrela, zan ziguten. Ez dugu kontemplatzen Helenek zerbait daukanik edo... Eta beti zabizeu atzetik eta azkenean horrek nekatu egiten du, hori nahi nuen zen. Eta beste gauza, gira oso ondo etorriko dela, hezkuntzako jendearentzat. Ez dago dudarik. Horrela ez daukagu esplikazio gutxiago egon behar, askotan gu, ospitalean asko goten gara, eta orduan, nahi duzu, baina ez da lehentasunekoa momentu horretan, igual, ez? Nahi duzu argi gelditzea, edo askotan daukazu hori, eta joango zinatekela ara edona, baina ez da lehentasuna. Lehentasuna da zure alabaren osasuna. Orduan, hori, hau da guretzat pasada bat. Mi esker. Mi esker zuei. Beste galdera bat, zuek egunerokoan trabak, denok ditugu, baina trabak daudenean, eta ikusten dezunean eskolan edo tokatzen zaion irakaslea edo berdintzaite hizkuntza ez formaleko begiraleak, badaukala betaurrekoa jantzita ditula. Eta ikusten ari dala aniztasun hori, nolako lasaitasuna ematen du horrek? Hori da konfiantza bat ematen dizuta babes bat, dana da, azkenean, hori laguntza da, azkenean horrekin lasaitzen zea, eta usten duzu, esatezu, honekin ziur gaude, edo seguru naiz empatia hori daukala, eta hartzezu, fitxatzen duzu familian bezala, familiakoa bezala. Ez, eta betaurrekorik ez dunean, normalan izaten da,
zer dauka edo, enekien ezer edo, da betaurrekoa jazten duenean, izaten da nola lagundu dezaket, zer egin dezaket, galderak egiten azten dira, da, bueno, betaurrekoekin beti hobeto ikusten da. Gehitu nahi dezuen zerbait horren inguruan, betaurrekoak eduki eta ez eduki. Bueno, nik uste saia dela, ez? Betaurrekoak aukitzia gai honetan oso sakona da, lehen ikusi dugun bezala, ez? Baina, bueno, bai gaude eskertuta, gure ikastetxeak beti atiak zabalik auki ditugu, bai gure seme-alabaren ikastetxean, eta baita beste bixetan be bai, orduan urtero aprobetxatzen dugu bizitatxo bat itxeko, eta gure aletxua lagatzeko, ke pozik zentzu horretan. Bueno, nik hitz egingo dut elkarteko beste kide batzun izenean, ezin izan dira etorri, orduan da heriotzaren pedagogia edo sensibilidadea ja garatuta daukan eskola batek dolua egiten, dolurik eta gogorrena izan da ere, aur baten heriotza, dolua egiten laguntzen duela, hori esaten dute. Eta barritz, kontrara izango zen, doluan oztopo da eskolan ez izatea isiltasuna sortzea. Hori eskolan, ospitalean, leku guztietan, ez da eskola bakarrik, baina eskolari buruz hitz egiten ari garenean, dolua hobeto egiten eta momentu ederrak bizi izatea baliatzen du, betaurrekoak izatea, eta kontrara da dolua oztopatu eta gelditu minakin. Esan ez dute hitz egin, ez digute deitu, ez digute beste guzti hori, ez da? Orduan, aldea da ikaragarria, bai. Bueno, ni leheno esan bezala, betaurrekoa jantzita dituen jende askorekin tokatu zaigu topo egitea, eta, sentitzen zara, gizartea aurrera dijoala, eta lekutxoa dagoela munduan, denontza dagoela lekua, eta desberdintasuna da sentitzen zarela babestua eta segurua. Mila esker, zuen testigantza kontatzagatikan, eta orain argazkia, familia argazkia zuekin aterako dut. Bueno, azken txampan sartuko gea eta orain beste solasaldi bat proposatuko dugu, aulki berdina, baina ipurdi desberdinak. Aratz ikastolatik Itziarro Termin, Amazorraindik Maider Izagirre, Eli Berriz, ipurdi bat berdina, eta Nerea Godoi. Eta orain ingo du pixkat, gidak ezagutu dituztenen bizipenak, bai hezkuntzatik, elkartetatik eta toki desberdinetatik. Eskerrik asko. Zuek, koloretako betaurreko ezagigea goiz guztian zehar, inguratzen gaitun realitatea nola desberdin ikusten da betaurreko hauekin, ez da bat ere ariketa erresa, batzutan erresagoa da ez errez ikustea. Zuek saiakera egin duzue, betaurrekoa jantzita dituzue, eta seguru nago asko ikasi dezuela. Zer ikasi dezue? Kaixo, ni Itziar naiz, Aratz ikastolatik nator, Aratz ikastola Hernanin dago, eta hainbat gauzengatik gure ikastola oso anitza da. Aniztasun funtzionala, aniztasun kognitiboa, aniztasun kulturala, hizkuntza aniztasuna oso anitza da. Orduan, gure klaustroak ikasi du aniztasunean lan egiten. Eta gure hezkuntza proiektua inklusiboa, ez dut esango inklusiboa da, ze agian gero etorriko da norbaitek eta esango du, hobetu daitek. Inklusiboa izaten saiatzen da. Etortzen direnean familiak gure gana, galdetzen, nola lantzen dezuten, gu saiatzen gara pixka bat beraien seme-alaben zailtasun horiek ez izatea traba, ez izatea ahulgune, eta gure metodologiaren barne txertatzen ditugu, lan egiten dugu beraien alde ere. Orduan, komentatu nahi nun arnasa, sentitzen dut, hori sentitu dezute ikastolan gandik,
esperet gure familiak esentitzea hori inoiz, hemen di badaude Fabio. Ez da, Maia? Orduan, galdera zintzen, ze ikasi dugu? Bueno, bizitzan, bai. Galdera da, ze ikasten dan, betaurrekoak jazten dituzunean. Bueno, eske ikasten da bizitzen gizartean. Osea, gure ikasleak uste dut guk uzten dizkigun betaurrekoi esker, gero gizartean badakite ibiltzen hanka sartu gabe, edo behintzat hortan saiatzen geha, ez? Gure ikasleren bat iristen denean arkitekto izatera, ingo ditugu gailuak handiak. Edo iristen denean, ez dakit, kongresura erabiliko du hizkuntza inklusiboa. Hori da behintzat gure guk ikasi deguna urteetan zehar esperientzia den bidez, eta saiatzen gana gure ikasleek ere bizitu dezaten egunen orokotasunean. Nik ekarri nahi dut ona holtza gainera, paiazoek Perritxporrotxe eta Mari Montotxek bizipoza ikuskizuna egin zutenean, CD horretan esaten zuten esaldi bat. Eta bueno, paiazoak furgonetan doaz, audioan entzuten da, furgonetan doazela, eta ez dakin hor, gora, furgonetara, eta bestea honekin egiten duteko, furgonetara. Eta Mari Montotxek esaten dio Porrotxi, bizipoza gure bihotzak bezalakoa da. Zenbat eta jende gehiago sartu, orduan eta jende gehiago kabitzen da. Eta bizipozan gidak egin ezetan ikuste hori ikasi dugula, ez? Betaurrekoak jantzita ditugu, naiz eta, bueno, batzutan bazterkeria ematen den, askotan egiten dugu konturatu gabe, oso barneratuta ditugulako, eta helik esan du oraindik asko dugu apurtzeko, asko dugu aurrera egiteko, baina ikasi dut, eta ikasi dugu, nik uste, betaurrekoak jarrita ditugun arren burua altxatu eta begiratzen dugun aldiro, aniztasun gehiago ikusten dugula, eta badugula beti zer ikasia. Ez dela bide bat, utopia bezala, 2 pauso eman eta 2 pauso urruntzen dana, baina bueno, bide hori egitean, hori, zenbat eta gehiago begiratu, orduan, eta aniztasun handiago ikusten dugula. Hori da, esaten dena nereak, azkenean dare realitate desberdinak, hemen islatutaren elkarteak eta beste hainbat gehiago, ez? Eta bakoitzan barne mundu handi badago, ez? Orduan, honek kriston aukeria ematen da, azkenean pixkatxo mundu hortan sartu, eta balik eta jokaera inklusiboa garatzeko, ez da eskola da horretarako gune ezinbestekoa, ez? Bueno, ni berritxarrak ekarriko dut, musika taldea, eta nik ikasi dudana da, asko dakagula desikasteko, ez? Berriro ere eraikitzeko. Eta, bueno, iruditzait askotan baditugula guk ere, ez? Prejuizioak, bildurrak, segurtasun falta gure buruakin, eta, bueno, prest egon behar dala ere pauso bat aratago emateko, ez? Eta betaurrekoak jazteko. Hortan ere, ados ere leno esan danarekin, ez? Formakuntza falta izugarria dugula ere. Eta, bueno, erakusten dizu ere, ausardia, ez? Ateratzen, eta bildurroiek ere gainditzen, ez? Erresistentziak topatu dituzue hezitzaileen aldetik, gurasoen aldetik, neskamutikoen aldetik, beti ez da bidea erresa izango, seguru. Bueno, guk ez egu erresistentziarik topatu bizipoza aurrera eramaterakoan, gu pixkat mugitzen galako taldean, suizidio kolektibora joera daukagu. Orduan, egingo dugu hau, egingo dugu, eta denok egiten dugu. Orduan, ikastola barruan ez du oztoporik topatu. Denon artean aurrera eraman dugu, eta gainera sentitzen dugu erreztu digutela bizitza material honekin. Gero ja, ez dakit, ikastolatik kanpo atera beharko bagenu, pentsatzen ja hor beste histori bat izango litzatekela. Bueno, ni irakaslean ez. Eta nik, pertzepzio badaukat be, askotan kurrikularrera mugatzen gazela, ez? Eta horrek pixu handia daukala gureko egunerokotasunean, eta leku gutxi lagatze jakola honi, ez? Gusaiatzen ga urtero batia joten, sartzen, eta batzutan dauka sortasun gehiago, beste batzutan gutxi hau, baina oina adibidez legaldaketakin, aurten batez be, zailtasun gehiago gari daurkitzen, ez? Eta askotan baita, gelditzen dira olako gaixak landu ala ez, irakaslean borondatian, ez?
igual, eskertuen da hori, danok pina inta horrei aurre itxea, baina nik nire testu inguruan hori ez dut ikusten ondiokan. Nik personalki mugarik ez dut sentitu eta askatasun guztia aukidet egiteko, ez? Bai familien partetik eta bai klaustrokiden partetik ez dut arazorik euki, baina bai somatzen dira, osea, gezurra esango nuke, bai somatzen di bestela, ez? Bai somatzen ditut, ez? Ba hor, baztaki, zailtasunak batzutan, ez? Eta lehen esan danagatik, bereziki, ba hori, eraikia daukagulako asko, urte askotan zehar, eta kosta iten dalako apurtzea, eta eraikitzea berria, ez? Orduan, hor bai somatzen ditut batzutan galgak. Bai, bueno, mugak oso hitz handia da. Baina oztopoak nik uste lanbide guztietan bakoitzak gu irakasleak ara, baina gero bakoitzak zuen lanetan ere aurkituko dituzuela oztopoak. Eta aniztasuna sari gara, eta batzutan aniztasuna eta bullying protokoloa eta transprotokoloa eta gauza guzti hauek egiten ditugu ikaslei begira, azkenean ikasleak direlako erdigunea. Baina irakasleen artean ere badugu aniztasun hori edo aniztasun falta hori. Eta bakoitzak bere motxila dakar. Ilargi elkartea egon da hemen, eta bakoitzak deno hil zaigun horbait, baina, segun bakoitzak nola bizi izan duen eriotza hori, izango du eriotzari buruz hitz egiteko erraztasuna handiagoa edo zailtasuna handiagoa. Kultura aniztasuna hurbiletik bizi duenak, izango du, printzipioz beharko luke erraztasuna handiagoa izan, kultura aniztasuna hitz egiteko zuzen estereotipoak transmititu gabe, eta aniztasun funtzionala edo desgaitasunen bat duen, aniztasun funtzionala denok daukagu, desgaitasunen bat duen seme-alaba bat duen gurasoak errazago ulertuko du agian beste haur batek duen zailtasuna edo ez ulertzen gaiekiko dugun hurbiltasun horrek ere edo bizi izan dugunak gure motxilak baldintzatuko du. Eta hori izango da erraztasun eta oztopo. Eta, horretan nik uste du norberak duela bere lantzeko, eta esateko, identifikatzeko, ez? Nik bizi izan nuen eriotza bat oso gogorra izan zana, eta orain gelako haur bat hil zaidala edo haur horri hil zaiola norbait, alegin egin beharko dut eriotzari buruz hitz egiteko, baina egin behar dut. Eta, hori norbere profesionaltasuna, etengabeko formakuntza, eta baina oztopoak nik uste beti daudela. Eta hau da urrezko galdera, ez da, Nerea. Zein izan daiteke bidea, horrelako proiektu bat, horrela gida didaktikoak alik eta toki gehienetara iristeko, ze ate jo beharko dira? Hau da urrezko galdera. Bueno, ate batzuk jo ditugu, ez da leire. Ate guztiak jo nahiko genituzke, ez? Azkenean, hezkuntza legeak erakutsi dugu, hezkuntza lege berri honek desberdintasunak daudela, hezkuntzan, orokorrean, ez? Eta saiatu gara ate guzti horiek jotzen. Ze hau ez da, hemen hitz egin dugun guzti hau gaur jardunaldian zehar goiz osoan hitz egin dugun hau ez da batzuen ardura. Hau denon ardura da. Eta ez du inporta zurea ikastola den, edo kristau eskola, edo eskola publikoa, edo ez dakit nik ze eskola mota den zurea, txikia, hundia, ertaina. Hau denona eta denontzat da gainera, hau ez da biziposari onura egingo dion zerbait. Gida hauek lantzeak, esan nahi dut, guk ez dugu baterako onura ekonomikorik, edo inolako onurarik, esan nahi dut, abona da, guretzat, zuentzat, ikasleentzat, gurasoentzat, ona da denentzat. Eta jo behar diren ateak, gu jo nahiko genituzke denak, gero atea zabalduko digutena, edo ez, orain arte egia esan oso harrera ona izan dugu, elkartu gara guraso elkarteekin, guraso elkarteekin, ikastolekin, aldundiekin, jaurlaritzarekin, eta guk ate guztiak jo nahiko genituzke, eta gero elkartu gara zuekin hemen. Eta horiek ere badira ate garrantzitsuak, ez? Azkenean, batek esan du hemen gelditzen da irakaslearen borondatearen esku.
neurri batean gelan bertan zer landuko den. Orduan, jo nahi ditugu irakasle guztien ateak, eta zuen ateak jotzera heldu bagara, orain zuek ere badituzue betaurrekoak, zuek ere jo ditzakezue ateak gurekin batera. Igual ez jun behar oso urrin bez, ez? Nik uste dut txikitik goia zela hunditzen. Igual nahi dugu goitxik beran aldatu, baina igual beti gora doi aldatzen, ez? Nahi iruditzen zait, gida didaktiko hauek kriston tresna diala, egun sareen artean ere bizidegun konfrontazio hori gainditzeko diala ekarpen eraikitzailea izugarria. Eta hori, bate guztik jo berdia eta jendartearentzako opari bada hau. Orduan, batiak jotzen segitu beharko dugu. Azken galdera, ze bukatzeko agindu jate. Eskolek badaukaten nahikoa autonomia horrelako proiektu bat martxan jartzeko? Bai. Azkenian, naiz eta goitikan zerbait ematen dizuten bete behar dezuna, zenbat aldiz pasa ditugu hainbat gauza zaizkigulako ondo iruditzen, edo ez da gatozelako bat gure ingurunarekin, hau berdina da, zergatik ez txertatu hau ikastola barruan, eta aurrera egin. Azkenian mugak bakoitzak jartze ditu, osea, zuk ikastola barruan ez bada daukazu mugarik, eta hau oso egingarria da, sartu dezakezu tutoretza plan batean, sartu dezakezu proiektuka, sartu dezakezu ikaskuntza eta zerbitzu proiektuen barruan, egin daiteke. Mila esker parte hartzagatikan, mila esker denoi ere. Oain ustez Jose Marik bukaera emango du lani baino askoz politago seguro. Eta mila esker, plazer bat izan da gida didaktikoen berri izatea. Asko gustatu zaite nereak egin duen lana. Eta nor naiz ni hasten da galdera, ez? Unitate didaktikoen hasiera, nor naiz ni hortatikan nor gara gu, ez? Hortara, eta jarraitu dezagun gu hori eraikitzen denok abitzeko moduko herri hontan. Eskerrik asko. Bueno, amagoiak esan digu Jose Mari bukaera emango diola. Ni ez naiz Jose Mari, oraindik behintzat. Agian Aratz ikastolara jo naiteke, porrotxen egitea, baina oraindik ez. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, pixka bat bukatzen joateko nahi nuen bizipozaren izenean denoi eskerrak eman, hona etortzegatik, hemen izateagatik, eta gaur goizean ikusi eta ikasi dugunagatik. Lan hau aspalditi dator, hazia ere ingenuen duela urte asko, hazi hau landare izan dadin lan asko egin dugu, bideo asko, ikastetxe asko, estamentuak, enpresak, denetik. Gaur hemen, hasiera ematen egea, landare honen brotetxo txiki honi, ez da? Orduan, zen nahi dugu, hemendik aurrera bultzatu egin behar dugu. Bultzatzeko, esan dugu, hezkuntza formala daukagu, hezkuntza ez formala daukagu, herrigintza daukagu, orduan landare hau lore bihurtu behar dugu, lore hau bihurtzeko, lan guzti honi laguntza eta bultzada eman behar diogu. Nereak oso ondo aurkeztu du goizean lehenengo gauza hezkuntza formala eta ez formala, eta ni pixka bat hirugarren zatian zentratuko naiz, herrigintzan. Herrigintzan froga pilotuak egin ditugu Uribarri auzoan, eta Lasarte Horiako bizipoza taldearekin. Orduan, pixka bat aitortza eta eskertza emateko, Marijo gonbidatuko dut, beste sorpresatxo bat, Marijo, gora igo, aitortza moduan, oroigarri bat emango dizugu Lasarte Horiako bizipoza taldeari. Jose Mari, mega, jetxizu ere.
Hau bai Jose Mari da, Eta Lasarten egin duten lanketa horrekin, 10 minutuko bideo bat egin dute, eta bideo hori ikusiko dugu. Bakarrik esan nahi nuen, landarea, lorea, hazia, izarrak zeruan, izarrak itxasuan, eta zu nire bihotzean, Joseba. Nire Joseba izan nahi dut. Oso ondo, Porrotx. Ez dugu inoiz haztuko. Azken finean, herrian dagoen elkartasuna, gogoa, indarra eta gauzakoik egiteko eta bultatzeko. Eskerrak eman edizkizuegu ekitaldi honen bitartez egoera hau ikusarazi eta salatzeagatik. Miren, Lesbosea joan zen eta zegoenean errefuxiatuak oso egoera txarrean zeundeten. Orduan beha beti laguntza eskatzen nahi izan. WhatsAppila bat bilatzen zizkigun, garai hortan behintzat. Orduan guzek egiten genuen, banatu WhatsAppat. Eta banatzen, bidaltzen, Jose iritsi zitzaion bat. Mirenen berri jaso genuen. Eta Miren bere denbora, bere alegina, bere ilusio guztia ari izan Lesbosen errefuxiatuentzat eskaintzen. Eta pentsatu genuen horren berri zabaldu behar genuela herrian eta Mirenek sentitu behar zuela Lasarte horia bere herria berarekin zegoela. Eta guzti hori ikusirik, ikusi genuen eta sentitze genuen ere Lasarte horian elkarte asko, pertsona asko, ez? Gabiltzala lanean, gai anitzen inguruan, eskubideen inguruan. Eta egin genuen izan zen, pertsona guztiekin kontaktua egin, denon artean hitz egin, partekatu, gurasoen gandikan etorritakoa. Eta orduan erabaki genuen, talde bezala elkarte guzti, pertsona guztik batuta, ekitaldi bat burutuko genula. Eta horrek ekarrizun ekitaldia, baina ekarrizun ere elkar ezagutzea, handitzea. Eta ekarri du ere oraindikan elkarrekin gaudela, ez? Jau adiala urte batzuk, elkarrekin ari geanak, gustora eta horretan jarraitzeko gogotsu gaude. Helburua zekan alde batetik diru ateatzea, Lesbosek garatzera izan proiektuari bultzada bat emateko, eta bestetik ere pixkat elkarte desberdinak ezagutzeko eta pixkat bizi gaituen realitate desberdin horiek azaltzeko. Eta bertan kultur sortzaile desberdinak egon zian, oso politia izan zen, bakoitzak herritar bakoitzak bere aportatu zuen, eta ekitaldia zoragarri izan zen, elkarteek hitz egin zuten behaien lanaren inguruan, azkenen zentzu asko zeukan, niretzat elkarte bakoitzak helburu konkretua dauka, baina bertan ikusi izan ere, nahiz eta helburu konkretuak eduki, badagoela modu bat sarea sortzeko, ze helburu asko igual askotan ez da kontuatzen, baina helburu oso antzekoa dauzkagu elkarte desberdinek. Eta nik uste da jontzala pixkat elkartasun sentimendua, ez azkenen jende pilo bat bildu ginean, ez dala erresa solako ekimenetan jendea biltzea eta jendea emozionauta zegoen, orduan uste izan zala olako elkartasun... Sentimendua sortu zen. Gure kasuan bizipozakoak gurekin jarri zian harremanetan eta eskatu ziguten oihal erraldoi bat koloretsua nahi zutela beraien proiekturako eta bururatu zitzaigun elkarte bakoitzak bere irudi berezia izan zezan eta zein hobeto elkarlanean egin genuen Uxue Berexi hartzarekin. Berak ilustrazioak egin zituen eta oihal kolore bakoitzean islatu genuen elkarte bakoitzak burutzen duena eta hori dena elkarlanean josi genuen eta esperientzia aldetik oso aberasgarria izan zen, elkarte guztiak ezagutu genitulako eta elkarte bakoitzak ere parte hartu zuelako oihalaren sorkuntza horretan. Elkartu ginen elkarte guztien artean antolatu genuen azoka bat eta kirol egokituen jai moduko bat eta bertan talde bakoitzak jartzen genuen salgai jarri nahi genuena, baino salgai jartzeaz aparte informazio banatzen genuen eta antolatu genuen denon artean
jolas bat, modu horretara etortzen zian familiak, haurrak eta gurasoak, eta galdera batzuk prestatu genituen, talde bakoitzak zeuzkan 2 galdera, eta inbertzuten hori bete, galdera horiek erantzun, da horrela ezagutzera eramaten genuen bakoitza gure realitatea. Azoka zegoen bitartean ere, elkarte bakoitzetik holtzara igo ginen, denon artean puzzle erraldoi bat osatzeko. Eta arratsaldean holtza hartu genuen, bertan Bizipozako herriko elkarte desberdinak elkartu ginen, eta bakoitzak bere elkartea zertan azalduzun, eta gero daron artean hainbat ekimen egin zian, izan daitezke bertsoak, desfile bat egin zian, bideo batzuk ere jarri zian, eta bukatzeko oihal erraldoia egin zen, oihal erraldoia Karmele eta Beresik egin zuten hori, danon artean hartu genuen eta astindu genuen, eta oso emozionante izan zen momentu bat izan zen. Nik oro naiz, Lasarte Oriako maratoiko kidea, eta, esan nahi dut, altxorra izan degula Bizipozarekin maratoian, elkarlana egin dugu, erraldoia, eta, oso polita izan da ezberdinetako jendearekin lan egitea. Osea, altxorra bat dakagu herrian, eta nik uste dut hemendik aurrera beti Pozarekin egongo gehala lan da lan. Ni Ainoa naiz, kirol egokituko hezitzailea, eta gure kasun lehenengo aldia zen Euskararen maratoian parte hartzen genula. Gutzako oso esperientzi berezia izan zen. Alde batetik sentitu ginen herri osoaren partetik oso entzunak eta babestuak. Horrez gain, baita ere Bizipozako elkarte guztien partetik ere sekulako babesa jaso genuen, eta beste realitate batzuk ezagutu eta beste realitate batzukin baita ere elkartasun hori sortzeko aukera bat, ez? Bai, ni egia esan da kriston subidoia sentitu nuen. Familia osoa, lagunak, nerumeak, hor arro-arro ni kontatzen ari nintzela entzuten, eta herriak ere bai, gure errealitatea, gure beharrak eta gure oztopoak, eta batez ere gure indarra ezagutu ahal izan zuen, eta oso polita izan zen. Nire kasuan, Marimotots bezala parte hartu nuen, porrotxekin batera, saio txiki bat eskaini genuen herriko plazan, herriko Lasarte Oriako gauza politienak bildu genitun eta sortu genuen postadarra. Oso parte hartzailea eta oso herrikoia izan zen. Hartu zuten parte guantxen deu txaranga, baita xumela bezbatza, eta hor bukatu genuen danak elkarrekin dantzatzen eta baita ere Bizipozako. Eta Bizipozako kide guztik, bertan egon ginen, eta azkenean bukatu zen festa, herriko plaza erdi-erdian, oial erroldoi bat atera genuen koloretakoa, eta bertan dantzan, eta... Gure ikonoa. Gure ikonoa. Polita izan zen, egia zen momentu horretan elkartu ginen aurrak, helduk, kide guztik, herriko jendea, eta momentu polita izan zen. Herriko jaietarako sorgin jaien gonbidapena jaso genuen. Horrela sortu genuen jai bat. Bizipozako elkarteak, sorgin jaietako lagunak, aurrak, familiak, txaranga, korua. Harrietan gure ametsak margotu genituen. Nolako Lasarte Oria nahi dugu. Eta hona etorri ginen, Askatasuna parkera. Hemen dauden 2 iparraitza hauen ondoan landatu genituen geure ametsak. Nondi gatoz eta nora goaz irudikatu genuen. Ni sorgin jaitako kidea naiz. Herriko festa alternatiboak antolatzeaz gain, sorgin jaiak beste hainbat balore uztartzeaz arduratzen da. Gure artean euskeraz, feminismoaz eta elkarlanean aritzeko erronka dugu. Horregatik, hitz egin genuen Bizipoza elkartearekin aurtengo festetan Bizipozaren akelarrea sortzeko. Bertan, eragile desberdinen baloreak uztartuz, denontzako izan zen jai bat sortu genuen.
gu noizbenka elkartzen gea, ez daukagu datarik finkoa, baina norbaitek edo elkarteren bat laguntza behar badu, besteekin harremanetan jartzen da, eta gelditzen gea hemen Lasarten, eta beharrak edo hurrengo ekintzak egingo ditugun, denon artean adosten ditugu. Eta guen arte burutu ditugu ekitaldi ezberdinak, eta bat izan zen hemen Lasarte Horiako kulturetxean, Lasarte Horiatik Lesbosera ekitaldia, eta horra hasi ginen hori izan zen gure txupinazua, herriko txupinazua hori izan zen. Eta geho baita parte hartu dugu 2022an, parte hartu genuen Euskararen maratoian baitare, eta oso polita izan zen, oso parte hartzailea, herrikoia, eta guri ere elkar ezagutzeko aukera eman dugu, eta oso guztua gaude. Personalagoa agian, ez? Oso guztua. Eta geho hirugarrena izan zen aurten San Pedrotan, hemengo Lasarte Horiako festetan, hartu genuen parte hemengo jaietan. Sorgin jaietan, hoi da. Tristurak eta pozak elkarrekin konpartitzen ditugunean goxogoa dira. Horregatik, zipristin du zure herria. Orain bai, orain ja bukaera emateko, bakarrik jakinaraztea aurrera pausoak zein izango dian. Abenduak 6-10 Durangoko azokan izango gea, egutegiak ere bertan izango gea, QR-txo bat ere egongo da Bizipoza Eskola zer dan azalduko duena, baina publikoki abenduak 15ean egingo ditugu publiko prentsaurreko baten bidez proiektu guzti hau. Euskal Herri osoko ikastetxeetara ere egutegia fisikoa zuek ja gaur jaso dezutena, atzo jaso genitun, eta gaur orduan primizian dazkagunak. Ikastetxe Euskal Herri osoko ikastetxe guztietara alebana iritsiko da, eta gero jakin dezazuten ere, urtarrila, otsaila eta martxoan, herrialde bakoitzean aurkezpen ekitaldi bat burutuko da, eta horretarako ere, hezkuntza ikastetxeak, hezkuntza ez formaleko eragileak eta herrietako norbanakoak gonbidatuak izango dira, eta zuek ere hori zabalpen horretan laguntzeko aukera izango bazen dute, hori denok elkarrekin egin dezakegu bide hau, eta hoixe, ja bukatzeko. Danova Group kooperatibi esker egin dugu proiektu hori aipatu nahiko genuke eta esan, pero hemen barnean daudela beste hainbat proiektu, ekimen, beste hainbat laguntzaiekin batera egin ditugunak eta daude logo hauek eta gehiago eta denei eskerrak. Nerea ekainera arte izango dugu lanian. Hau dena zabaltzen, bileretan aizeate, baina asmoa genuke ere ikastetxe guztietara iristea, herri guztietara iristea, ekainera arte bakarrik zaitugu. Joan ginen Danova Grupea esplikatzea hau azalpena egin zuen da fitxatu nahi ziguten makina herramientarako. Ez da, Michelenakoak ere mentzadete gure bide lagunak, hernaniarrak, eta ez genien utzi. Eta fitxatu nahi digute mendik handik ez da egizien godun bizitzarekin, badakigu Bizipozan beti izango dela, San Filipo elkartean hasi zen, 16 urte zituela voluntario, gaur gure taldera gilean hor dago gure Lemazain, Leirekin eta talde osoakin. Eta hoize, gure itxaropena dela, honek ez bukaerarik izatea, osatzen joatea, ikastetxekin, gurasoekin, herritarrekin, eragilekin, eta hori da helburua. Eta bukaera emateko betaurrekoak jantzi ditugun bezala koloretakoak, puxikak ere banatu dituzte. Eta halako topaketetan pixka klasiko bihurtu da, batzutan batzuk ezagutzen duzu dinamika, baina puxikak bauzkazue koloretakoak. Puxika bakoitza da gutako bat. Gu daukagu gure kolorea, betaurrekoa bezala. Eta gure kolorea ematen diogu ondokoari, eta emanez eta jaso saritzen gara. Manolo Urbietak, 80 urtetik gora zituela egin zuen abesti bat, Zerutik eskura izenekoa. Eta jolas bat proposatzen zigun, guk jolas honi puxika gehitu dizkiogu. Eta hitz egiten du puxikaz.
puxika airean mantentzeaz. Puxika gu gara. Ez dadin erori, ez dezan minik hartu, ez dadin puskatu, puxika hori. Guta bakoitzak puztuko dugu, korapilo egingo diogu, airean mantenduko dugu puxika geure burua, zainduko dugu eskuz, buruz, besagainez, horpoz, ipurdiz, airean mantenduko dugu, baina mantenduko du airean geurea eta mantenduko du airean ondokoarena. Ondokoarena ere ikusten badeu erortzeaz dagoela lagunduko diogu airean mantentzen. Eta azkenean geurea, ondokoa geurea eta denok denona. Hori mar dugu puxikak eta koloreak airean mantendu eta hoxe, denok osasuntsu bizi, elkarren lagunduz eta elkarrekin. Bueno, hasieran esan bezala, eskerrik asko denoi, eskerrik asko parte hartu dezuten guztioi, eharra izan da benetan, goiz osoa, gaur elkarrekin egon gehan guztioi, eta hoixe, elkarrekin jarraituko dugula, denona eta denontzat beharko luken herri inklusiboa erekitzen, euskeratik eta euskara. Eskerrik asko. Betaurrekoak txuriak eta beltzak bat ziren, baina globoak ez, Eli, urrengoako fijo puxika beltzak izan dit. Jose Mari, puxika beltzak falta ziren. Urrengoako fijo puxika beltzak.